eragin behar du bai ala bai. Zuek nabaritzen duzue? Ilargi betea dagoenean? Nik ez? Kalean. Nik lo okerrago egiten dut. Nik pila bat nabaritzen dut. Bai, Pila bat esagerau. Humorean Humorean nabaritzen dut, humorean edo aldartean bai nabaritzen dut pila bat, eta hori gainera askotan konturatu ere egin gabe, ez naiz horrelako lunatika eta fanatika bat, eta ez dut agendan apuntatzen. Lunatika pixka bat bai, Lunatika gian bai. Esaten ari zarenakin, Bai. lunatika pixka bat, baina ez begira bizi zarena. Hori da, ez naiz ilargiari begira bizi, edo ez dut behintzate hori kontuan hartzen egunerokotasunean, eta batzutan harritzen naiz nire buruarekin, gaur zer gertatzen zait, eta begiratu, eta ilargi betea, eta hori txikitan amak kontatu izan dit nabaritzen zitzaidala ere. Gaur umeari zer gertatzen zaio, ilargi betea. Begira. Bai, badago horrelako jendea ere, Bai, nik zurekin imaginatzen bat egiten dut. Bai, eta eklipsaren kontuarekin, oinatz, zerbait berezik aipatu nahi zenuen, edo? Ez, beti, olako gaiak hartzen jutela, eta gero nien azala guten eklipsea ikustea. Ez, beti da, artikuluak betetzeko gai bat. Bilo, ez, nik egia ez zait. Normalian, ez, beti lainua edo izaten da, eta jartzen zana begira ez dut sekula ikusten garbi, eklipsia behirean, eta ez dut ikusten. Orduan ez da izuet sekula ikusi zantzuten. Nik hor zena ikastolan eta txikitan eolako filtro batzuk eta egitean, ez? Pentsatzen du gaia lantzeko izango zela, filtroak egitean. Bai, ze hoi hartzunik ez dira ikusiko. Olako gauza bai, baina gero egiazki ez da sekula baten bat garbi ikusi duten. Nik uste ez. Ez du da lehin ezer garbi ikusi. Agian da gure zonaldean ez dagoelako aukerarik edo. Auskalo. Bai, izan daiteke. Bueno, aurrengo eklipseari txaron beharko diogu, berriro, ez dakit ikusi alizateko, hemen Euskal Herrian badirudi gafatuta gaudela, beti lainoa dagoelako eklipseak daudenean, baina itxaron beharko dugu, eta Malen, aipatu duzu, Jaizkibel konpainia, eta, bueno, alardea izan zela. Aipatu dezakegu gure artean ere, ez dakit hemen zalerik badagoen, pegi falta zaiku gaurkoan, imaginatzen dut atzo bertan ibilitakoa ere badelako, alardea, Hondarribiko alardea atzo, eta nolako tentsioa. Bai. Ez dakit egoirekin hitz egiteko aukerarik izan duzuen, egoi gure lankidea egon zen atzo, Hondarribian, bertatik lanean, entzuleak informatzen, abil? Eta antza denez, bueno, pototxoak izan zituen bere lana egiteko ere. Bai, ez zieten utzi, bueno, alarde ez parekidekoek esan zieten ez zutela akreditazioa sartzeko, beraien lekuan edo... Betiko akreditazioa. Bai, horrelako zerbait esan zuten. Ez dakit zer den hori, betiko alardea, betiko akreditazioa, orain ja dena betikoa. Akreditazioaren kontu espalditi dute, zarrita. Arma plazara zartzeko... Baina kontua da hor, akreditazio hori kudeatzea berek egiten badute ere, ea ofiziala den edo ez. Hori ja galdetu beharko litzaioke udalari, ez? Egoik esan zuna, nahi akreditazioa eskatzen duzu, espazio publiko batean eoteko, eta ente pribatu batek espazio publiko batean eoteko. Hori da. Hori da kontua, bai, eta, gero baita ere mikrofonoa biztan eraman orduko medioak identifikatzen dituzte, medio lagunak eta ez medio lagunak segituan desberdin du, en fin, badakizu ez. Bai, ez dira gure oso zaleak izango. Ez da, gauza da, badagoela hor giro bat, aspalditik gaiztututa medioekin ere, eta erabili beharrean medioak, beren meso trasladatzeko eta punto, eta hori, jungo zaizu, unai duen medioetan eduna, ez oztopatu bestea, ez? Hori, nik uste dut da, edo zentokitan eskatzen den minimoa, medio lan ez oztopatzea. Eta hori,
Egoiri bezperan esatea aztu egin zitzaidan. Berari emani horrean kuantumata, aztu zitzaidan, esplikatzea pixka bat. Ez patzen egon, lehen, zer den hor egotea, ez? Eta, bai, ala ere, ez dakit, nik ez dut ikusi irudirik, aurtengoan. Baina, bueno, ez dakit zenbaten joko, tentsioa ez dakit zenbaten joko izango, ze poliziare presentziatzen genen bestekoa adibidez, ez da? Ez, egia da, bueno, tentsioa nik egoirekin zuzenean bizi izan genuena, momentu batean... momentu baten gurekin konektaturik zegoela, azaltzen nola Gernikako arbola ingurutik bialtzen ari ziren, antzadenez momentu horretan zuzenean udaltzain bat hurbildu zitzaion, esaten hortik aldekin behar zutela, bota egin zituzten bai bera eta bai beste lankide bat ere, eta momentu hori, ez dakit. Egia da, nik aurten izan dudala sentsazioa, ez dela hainbeste lehen egoten zen, ez? Horrelako marea beltza edo... eta horrelakorik ez dela hainbeste egon, bai ikusi ditut irudi batzuk, Jaizkibel konpainia pasatzen ari ditzen bitartean, jakeak eta aurpegian jarrita ez ikusteko... Eta horrein buelta maten duen jende hori, ez? Hori da, baina besterik ez gehiago izan da, agian, udalarekin egon den tirabida hori, eta... Egia da, nik uste tentsioa beste urtetatikan jaitsi dela, baina oraindik jarraitzen duela egoten, eta ikusi besterik ez dago aurreko urtean bezala, hori Gernikako Arbola plaza horretara, etzela gerturatu beste alarderik, kantinerak bidali zituzten bertara, hori ere beste eztabaida bat da, beste kritika bat egiteko, eta bai ikusi dudana da, hori kale nagusian, pilik ere esan zegoen aurreko larun bat gauean edo pasatzela bertatik, eta jada jendea zegoela, bertan lekua hartzen, horiek ere asko bazuden buelta emanak, geroz eta gutxiago dira buelta ematen duten horiek, baina jarraitzen dute egoten. Eta baita ere, geroz eta babes gehiago du Jaizkibelek, eta hori ikusten da giroan nik uste. Baina bai, oraindik guztia ez da konpondu. Nik hau zu historiaren bat edo beste ikusi nuen, ez dut izanik esan behar, ez? Baina, esan nuena, ostras, hau desbilatzera pasa baldin bada, gauzak desente aldatu diren seinale. Bai, orain... familiako presioak eta hori guztiak kontutan izan da, ez? Bai, orain, atzo elkarrizketatu genuen irratian Ane Garzia, dela Jaizkibelgo kidea, eta esan zigun gaur egun direla konpainiarik handiena, eta elkartzen direla urtero 800.000 pertsona artean. Hori guztia desfilatzeko nahiko lan, dena koordinazioa mantentzeko, eta... Niri harritzen hau, eta ez jakintasunetik, baina nola jakin dezake hainbeste jendek txilibitua eta atabala denak jotzen? Atzo gauza bera pentsatzen egon nintzen. Haure, zuri 2 urterekin emate bat maizute txilibitu bat, jazta, esan nahi dut, ez da hain zera, eta gainera kantuak ez dira aldatzen, orduan. Hain komplikatu ez da, asunto hori, justu. Azkenean gero zailagoa dena da, denak batera joatea, eta hori guztia. Koordinazioa, eta... Baina hori ere, fijatzen baldin bazara, badute beren keinuak eta dituzte, badakite, ordenak konkretu bat. Bai, ez dakit zenbat hilaratik behin. Kaboak eta horrelako gauzak. Zuzendariak ere badituzte begiratzeko, eta gero jendeak agian... horiek dira kaboak. Gero agian jendeak ez die begiratuko tamorra da bezala, tamorra da batzuk begiratzen dute eta beste batzuk ez. Eta bueno, eta ja segun zen filatan zoazen, ja beste ritmo bat batzuetan, ez dakize. Eta goizean eta gauean, ez da goizeko lehendabizikoan edo bukareko katxota ez da berdina, eta dena aldatzen da, baina... Bai. Kantua ipatu dugu, kantuak ez direla aldatzen, eta ez dakit gaurrik errek nobedaderik ekarri dugun. Begira, nuen gauza bat, baina nik komentatu egin nahi nuen. Hortaz, nik gaurko kantu hori nik uste gordetzea dela honena, eta beste edozein kantu sartzea, ze komentatu gabe, eta komentatzeko tarteri gabe, ez du berezi kantuak kasu honetan. Baderako sorpresiboa, nire gaur sorpresiboa nekarren kantu bat. Ordu zaloa, nik uste dut,
kantu bat, begira, nahi duzu ondarriez egin garela, sortan beleren kantu bat jarri zazu. Venga. Eta gaurko pentsatuta genuena, edo zenuena, biharko utziko dugu. Gordez, hor badago, bueno, komentatu beharra nik uste, eta saltxa banduen kantu bat delako. Ederto. Bueno, basorotan beleren kantu bat jarriko dugu, Joarrek teknikariak topatzen duen, eta bien bitartean, 2 minutu goizeko 8:00 heltzeko, eta hemen utziko dugu sorotan beleren kantuarekin, egun ona izan, Malen, Oñatz eta Iker, eta bihar artea. Bai, bihar arte. Aio. Odeiak daude itxasoan txalupak, zapatak guztiz bustiak, gorputz osoa darrarka. Neguko eguraldia dago eta uda orentxe hasira, trumoiak sumatzen dira itxasertze honetan. Zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitu danean. Hemendik ikusten zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitu danean. Informazioaren aria, naiz irratian, Egoi Belategi. Goizeko 8:00 egunon Euskal Herria, ongi etorri naiz irratira. Informazioaren ariaren lehen edizioan zaudete, iraiak 9 gaur, eta astearta dugu. Nazioartean hasiko gara, Hamasen aurkako mehatxoaren tonua are gehiago altxatu dutelako azken orduetan Israelek bezala baita honen babes nagusi estatu batuek ere. Herritarrak Gaza hiritik alde egitera dituz Netanyahuren gobernuak ultimatuma jaurti dio mugimendu islamistari. Baituak askatu eta amore eman edo zerrenda osoa suntsituko dute. Zaloa badio lagunon. Egunon, Egoi eta egunon entzuleok, Gaza hiriko eraikin handienak nola leherrarazten dituzten erakusten duten bideoak partekatzen jarraitzen duen bitartean, Israelgo defentsa ministro Israel Katzen bulegoak mehatxu berri bat bota dio Hamasi. Bien bitartean, Pedro Sánchezek Israelgo estatuari arma embargoa ezarriko diotela jakinarazi ostean, antisemita deitu du Israelgo gobernuak eta guztia bere ustelkeria kasuak estaltzeko maniobra bat dela ziurtatu. Horrez gain, Yolanda Díez eta Sirarrego Sumarreko ministroei herrialdean sartzeko debeko ezarri diete. Tel Aviveko atzerri ministro Gideon Sarek salatu du neurri horiek direla ustelkeria eskandaluetatik arreta desbideratzeko saiakera eta Pedro Sánchezen gobernua antisemita izatea egotzi dio. The fact that Spanish current leaders ignores what they had done during their history to the Jewish people. I mean, one of the Are gehiago, politikari israeldarrak egotzi dio Espainiari juduen inoizko garbiketa etnikorik handiena burutzea 1482ko juduen deportazioari erreferentzia eginez. Eta Parisetik hause atzo heldu zitzaigun soinua. Voici le résultat du scrutin. Nombre de votants 573, nombre de suffrages exprimés 558, majorité absolue des suffrages exprimés 280. Pour l'approbation, 194, contre 364.
Bada, esango dugu, François, bai guk dimisio emango duela gaur bertan, atzo aurkeztutako konfiantza mozioan porrot eztabaidezina jasozean Asamblea Nazionaleko 375 diputatuk konfiantza mozioaren kontra egin dute eta 184 babestu soilik. Asamblea Nazionalean jasotako kolpea gora bera Emmanuel Macronek aurreratu du ez duela Eliseotik mugitzeko inolako asmorik. François Bayrou lehen ministroa eroriarren formula berbera errepikatuko du, lehen ministro bat proposatuko du, baina nekez dirudia gintzeko gehiengo nahikorik izango duenik. Eta gogor ekarriko dugu bide batez, Frantziako estatua geldiarazteko mobilizazioan deitu dutela biharko gobernuak iragarri zituen murrizketa horiek salatzeko. Sare sozialetatik sortutako mugimendua da, Blukontu, alegia dana blokatu eta orduotan mantentzen da deialdia. Gurera bueltatuz eta politikan, Imanol Pradales lehendakariak iragarretako bilera erronda bere bazkidearekin, PSrekin egin zuen atzo. Uste dut bat gatozela, gai hau alderdi politikoen artean eztabaidatu behar dela, esatean gobernu programa jasotzen duen bezala. Eneko Andueza idazkari nagusiarekin elkartu ondoren, Anduezak bi alderdiak Gasteizko legebiltzarrean duten gehiengoa goraipatu eta EAJari egiten dion markajea nabarmendu du, eztabaida askotan eurek dutela lidergoa esanaz. Autogobernuaren eta estatus berria den eztabaida jarri ditu adibidetzat. Gaur bilera errondari amaiera emango dio Pradalesek EH Bildu eta EAJarekin bilduta. Esatea baita ere, Lakuako gobernuko hezkuntza sailak segregazioaren kontrako mahaia osatu duela. Ordea hasieratik sindikatuak kontra agertu dira itxurakeria delakoan orain arteko adostasunak ez baitu bete ere egin. Elak ez du parte hartu foruan. Lab sindikatuak salatu du edabideen bidez izan duela hezkuntza sailak abiaraziko duen prozesuaren berri, hala ere foruaren lehen bileran hartuko duela parte. Eta Nafarroan gobernuak egindako eta finantzatutako herri lanak ikertzeko batzordeko presidente Irati Jimenez kezkatuta agertu da, ez dituztelako jaso ganberak zenbait erakunderi eskatutako agiriak. Inplikatutako eragile instituzio eta erakundeei dei egiten diegu dagozkien ardurak haien gain hartu eta ikerketa batzordearekiko konpromisoa har dezaten. Nafarroako parlamentuak batzorde honen bidez gertaerak argitzeko azkeneraino iristeko borondatea agertu du. Orain, gainerako instituzio eta organismoei dagokie helburu. Espainiako Auzitegi Nazionalak berriz azaldu du fiskala dela Nafarroako parlamentuaren txostenen eskaeraren aurka dagoena. Eta amaitzeko informazio praktikora jo aurretik esatea, Bilabesako langileek lanuzte partzialak egingo dituzela gaurtik aurrera Nafarroako lan auzitegiaren proposamen bat atzera botostean. Hurrengoa, ostegunean izango da. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. 8:05 minutuko izeko tenore honetan nola ditugu errepideak zaloan. Ohiko autopilaketak ditugu Egoi, Bilbo, Barakaldo, Galdakao eta Leioa inguruan. Arretaz eta pazientzia zidatu mesedez, guazen eguraldiarekin Ikeri Berluzea murua. Kaskarretik hasiko da eguna, baina orduek aurrera eginala eguraldiak hobera egingo du. Goizean hodei ugari izango da lurralde osoan, Soilik, Araba eta Nafarroa hegoaldean izango dira ostarte batzuk. Eta hodei hauek euri zaparrada batzuk utziko dituzte Kantauriar isurialdean eta bereziki kostaldean, non bertan ez den baztertzen gainera puntualki mardul xamarrak izatea. Ego isurialdean aldiz, hodeiak ugariak izanagatik, ateri egongo da eta gainera pixkanaka ostarteak nagusitzen joango dira. Arratsaldean Kantauriar isurialdean ere atertzera egingo du, arratsalde erdirako atertuko du, eta ostarteak irikiko dira egun amaieran zerua nahiko garbi geratuz. Ego isurialdean aldiz, arratsalde guztian zehar eguraldi eguzkitsua nagusituko da, naiz eta oraindik tarteka hodei batzuk ikusiko diren. Haizeak iparraldetik joko du egun guztian zehar, gainera bolada zakar batzuekin bereziki lurraldearen hegoaldean, gauean ahuldu egingo da eta egotik finkatuko da. Temperatura minimoek bera egingo dute eta goiza txoko batzuetan freskoa izango da. 8 eta 16 gradu bitartean errendituko dira minimoak. Maximoak aldiz antzeko jarraituko dute, Kantauriar isurialdean 18 eta 20 gradu bitartean errendituko dira, eta Ego isurian 20 eta 26 gradu bitartean. Temperatura freskoenak Kantauriar isurialdearen barnealdean eta bereziki altu xamarro duen lekuetan emango dira, altuenak aldiz herriberan. Goizeko 8:06 minutu Donostiatik eta Bilbotik zuzenean emititzen ongi etorri informazioaren ariaren lehen ediziora. Informazioaren aria. Etxean ordena gustatzen zaizu, Alkainen neurrira egindako armairuak diseinatzen ditugu. Nahi duzun irekiera motarekin kolore eta material desberdinetan. Eta jantzigelak ere egiten ditugu. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Dena bere lekuan egon dadin eta zure armairuetan ahalik eta erosotasun, funtzionaltasun eta estilo handienaz goza dezazun. Bai, Alkainen! Abona zaitez Bosen denboraldi berrira, elkarrizketak.
Aukeratu gure 5 abonu moten artean eta gozatu maite duzun musikaz preziorik onenean. Bilbao Orkestra Sinfonikoa, zure orkestra gara. Informazioaren aria. Berriro astrazarrean itzali du sakana gau erdiko ekaitza ta orain ez da maitia. 8:08 minutu eta begirada gaur Parisen Jarri eta François Bayrok dimisio emango duelako. Atzo aurkeztutako konfiantza mozioan porrot eztabaidezina jaso ostean. Asamblea Nazionaleko 375 diputatuk konfiantza mozioaren kontra egin baitute eta 194 bakarrik babestu. Voici le résultat du scrutin. Nombre de votants 573, nombre de suffrages exprimés 558. Majorité absolue des suffrages exprimés 280. Pour l'approbation 194. Contre 364. Aldarte nahiko mesianikoan jo zuen diputatuen gana politikari beharnoarrak oposizioko alderdiei 2 aukera eskainiz. Gutxiengoan zegoen gobernuak proposatutako murrizketa basatiak onartu ala kaosa. Mesdames et messieurs les députés, le problème dont nous vous saisissons comme représentants de la nation nous paraît si grave. Zor publikoak sistema jake egoeran jarri duela adierazi zuen Bayrok, Frantziako independentzia zerbitzu publikoak eta sistema bera mehatxatuz. Gai politikoa baino, gai historikoa dela defendatu zuen, alderdi politikoetatik harago doan gaia antza. Urrengo belaunaldien etorkizun ere, jokoan dagoela adierazi zuen. Vous avez le pouvoir de renverser le gouvernement, mais vous n'avez pas le pouvoir d'effacer le réel. Diputatuei esan die Bayrok bere gobernuarekin amaitzeko botere eduki badutela ezordea herrialdeak bizi duen egoera aldatzekoa. Bistan da, Bayroken diskurtso profetikoak ez zuela eraginik izan oposizioarengan ezkerreko eta eskuin muturreko 375 ezezko botorekin, maitutzat eman beharko dugulako Macronen beste lehen ministro baten ibilbidea Matinongo jauregian. Gaiarekin jarraitzen dugu oposiziora begira, Bayroken jarduna eta ark proposatutako murrizketa pakete basatia atzera bota ostean, gorago ari delako orain begiratzen oposizioa. Macroni hauteskunde presidentzialak edota gutxienez legislatiboak deitzeari diote exigitzen Asamblea Nazionaleko talde politiko gehienek. Alderdi sozialistako bozeramaile Boris Bayodek erantzun gogorra eman dio Beiruri parlamentuan gobernuaren bide horria promesa faltsuak izan direla adieraziz eta horren emaitza benetako traizioak izan direla salatuz. Nous, députés socialistes et apparentés, avons ces derniers mois exercé l'opposition comme on exerce le pouvoir, en responsabilité, en prenant des risques, en nous opposant chaque fois qu'il en allait des principes. Halaber, bere alderdia ezkerreko indarrekin eta indar ekologistekin gobernatzeko prest dagoela nabarmendu du. Azkenik 2017an Macronek gidaritzapena hartu zuenetik zor publikoaren etengabeko puztea salatu du. Ni les hommes et les femmes pour lesquels nous nous battons ici. Monsieur le Premier ministre, vous n'avez pas été au rendez-vous. Nous n'avons eu que désinvolture, manœuvres dilatoires, fausses promesses et vraies... Le Pen ultraeskuindarrak ezezkoa konfirmatu du eta konfiantza mozioa espektakulu penagarritzat jo du. Era berean hauteskundeak eskatu ditu eskuina zein ezkerra egoeraren erantzule eta errudun direla argudiatuz. Eskuin errepublikarreko Loren Wakizek Jean-Luc Mélenchon kritikatu du iraultza egiteko dituen nahiak Frantziako estatuak pairatzen dituen gaitzak direla esanez. Il y a quelqu'un qui agite tous les désordres parce qu'il espère en profiter. Dans cette période, il y a quelqu'un qui n'attend que le chaos parce qu'il espère la révolution. C'est Jean-Luc Mélenchon. Et la récupération politique qu'il cherche à faire du mouvement... Frantzia intsumitzoaren bozeramaileak Beiruren porrota herri osoarentzat pozgarria dela aipatu du, baita herrialdeak bizi duen zorpetze publikoa banketxe handiekin pilatutako zorren ondorio dela eta gastu sozialarena. Panot izan da Palestinako genozidioa salatu duen bakarra. Vous avez raison d'avoir peur. Le dégoût suscité par votre politique s'est donné rendez-vous le 10 septembre. Ce jour agit comme un formidable encouragement à l'action.
Le mouvement aura obtenu une victoire avant même son commencement, la chute de votre gouvernement et la défaite de votre budget. À présent, il ne reste plus beaucoup d'options aux forcenés de l'Élysée. Le président ne souhaite... Behin behiru kanporaturik hurrengoa Macron izango dela ohartarazi du Panotek. Et la France ne peut rester à quai. Chaque mois de blocage, ce sont des années perdues par rapport aux autres nations. Chaque mois d'incertitude ou d'indécision, c'est une hypothèque plus forte sur l'avenir des Français. Azkenik, Gabriel Attal Macronistan bozeramaile eta lehen ministroiak egungo blokeo politikoak kritikatu du eta alderdi errepublikanoen arteko akordioa eskatu du hurrengo 18 hilabeteak baliagarriak izan daitezen. Eta zarrak berri, Asamblada Nazionalen jasotako kolpe hori gora bera Emmanuel Macronek aurreratu baitu ez duele Elixotik mugitzeko inolako asmorik. François Bayrou, bere lehen ministroa eroriarren, formula berbera errepikatuko du, lehen ministro bat proposatuko du datozen egunetan, baina nekez dirudi agintzeko gehiengo nahikorik izango duenik. Frantziako presidente Emmanuel Macronek komunikatu baten bidez iragarri du bere ordezkoa izendatuko duela datozen egunetan, modu horretan diputatuen gehiengoak eskatzen dionari muzin egin dio berriz ere. Izan ere, gobernuak berretsi du ez dituela hauteskundeak deituko, ez presidentzialak ez da parlamenturako ere. Beiruren ordezkoa beraz, Bernesak bezala ez du gehiengorik izango parlamentuan bere neurriak aurrera ateratzeko. Beste modu batera esan da, krisia ez da konpontzen luzatu baizik. Eta bien bitartean gogora ekarri behar dugu Frantziako estatuak geldiarazteko mobilizazioa dagoela deituta biharko gobernuak iragarri zuen murrizketa pakete hori salatzeko sare sozialetatik sortutako mugimendua dugu Blukon 2 alegia dana blokatu eta orduotan mantentzen da deialdi hori. Informazioaren aria. Zortziak eta 14 minutu etxera bueltan eta politikatik egingo dugu. Imanol Pradalesek iragarretako bilera erronda bere bazkidearekin, PSE-rekin egin zuelako atzo. Eneko Andueza idazkari nagusirekin elkartu ostean, Anduezak bi alderdiek Gasteizko legebiltzarrean duten gehiengoa goraipatu, eta EAJari egiten dion markajea nabarmendu du eztabaida askotan eurak dutela lidergoa esanaz. Autogobernuaren eta estatus berriaren eztabaida jarri ditu adibidetzat. Xetasun gehiagorekin Oinatza Izpuru lankidearekin. Ordubeteko bilkura egin zuten eta ondoren Eneko Andueza bere ohiko tonuan PSek Lakuako gobernuan duen boterea hitz egin zuen, nolabait exekutiboari gehiengo ematen diela eta autogobernuaren eta estatus berriaren eztabaidan duen pisua zaritu zen. Bere alderdiaren lidergoatik duela 2 urte gobernu osatzeko sinatu zuten akordioa PSren emaitza honek ahalbidetu zutela, esan zuen Anduezak. Egia izor 2024an 20an baino 0,5 boto gehiago lortu zituen, eta DONT legeari esker 2 eserleku gehiago lortu zituen. EAJko 31 ordezkaritik 27 edukitako galera konpentsatuz. Andueza gehitu zuen ados dagoela Espainiako politika egintzatik babestu behar dela bertako politika eta PP egindu horren errudun. Estatutuaren erreformaz eztabaida alderdien arteko lanik eta ondoren parlamentutik pasa behar duela uste du PSeko idazkari nagusiak. Uste dut bat gatozela gai hau alderdi politikoen artean eztabaidatu behar dela, esatean gobernu programa jasotzen duen bezala. Gaia elkarrizketa sendotu eta EAJ eta EH Bilduren arteko posizioa zeintzu diren argitu behar dela uste du, bere aburuz autodeterminazio eskubidea da eurek onartuko ez dutena. Bestalde aitortu du bai Santos Zerdan izan zela PSOEren, EH Bilduren eta EAJren arteko bitartekari gai honetan, eta orain bera dela lidergoa eramango duena. Bada, atzoko eta gaurko 20 puntista eta horien familia komendu dituzte ere Markinako Pilotaren Unibertsitatean ospatutako Euskal Diasporaren 8. ekitaldian. Pradales lehendakariak bestetik 1984an Eusko Legebiltzarrean aho batez onartu zen diasporaren legea datorren urterako berritzea espero duela argitu zuen. Atzerrian Euskal Enbaxadore ezoiko izan diren 6 punta jokalariak izan zituzten gogoan atzoko egun berezian eta hala 20 puntista eta haien familia komendu zituzten hilda edo atzerritik Euskal Herrira itzuli ezinik geratu ziren hoien izenean. Markinako herriko sarreran hasten da diaspora egun hau, Argentinara Gaztetan joan zen Andoni Irastortza Donostiarraren bilobak Mikel Irastortzak murala osatzeari ekin baizion. Diaspora eguna gogoan, hemendik 10 bat egun ere egongo da prest, baina dagoeneko badu presentzia nabarmena. Imanol Pradales lehendakariak puntista enbaxadore ezoiko gisa errekonozitu zituen hitz gutxitan. Joan den ekainean,
Euskadiko pilota selekzioa nazioartean lehiatu zen lehen aldiz ofizialki. Guztion elkarlanari esker. Mugarri bat izan zen. Egun handiak izan ziren, eta ez dira azkenak izango. Ez dira azkenak izango. Elkarrekin jarraituko dugu ametsa egia bihurtzen. Eskubide eta zerbitzuen esparru berri bat ezarriko du diasporarentzat 1984an aho batez legebiltzarrak onartu zuen legearen berritzearekin. Informazioaren aria. Zorteak eta 18 minutu Lakuako gobernuko hezkuntza sailak bide batez segregazioaren kontrako mahaia osatu du. Ordea, hasieratik sindikatuak kontra agertu dira, itxurakeria delakoan, orain arteko adostasunak ez baititu bete eregin elak ez du parte hartu foroan, lab sindikatuak beraldetik salatu du edabiden bidez izan duela hezkuntza sailak abiaraziko duen prozeduraren berri. Hala ere, foroaren lehen bileran parte hartu du Zaloa. Miriam Zubizarreta Elako hezkuntza arduradunak esan du administrazioan neurri zehatzik gabeko eztabaidak abiarazten ari dela eta segregazioaren auzia bideratze aldera oso bestelako neurriak hartu behar direla, aldaketa estrukturalak eskatu ditu. Ikasleen ekitatea lortzeko eta kohesio soziala bermatzeko ere, gure hezkuntza sistemak sakoneko aldaketak behar dituela, ez? Nagusiki 3 eremutan izan beharko lituzke aldaketa sakonak, eta ikusten duguna da, Jaurlaritzak uko egin diela aldaketa sakon horiek gauzatu ahal izateko baldintzak eta zorua ezartzeari, ezta? Eta uko egin dio 2023an onartu zen hezkuntza legearekin alde batetik, eta bestetik, gure ustez pasaden udaberrian hezkuntza publikoko grebei amaiera emateko sinatu zen akordioarekin, ezta? Sindikatuek antzeko irakurketa egiten dute eta Lakuako hezkuntza sailaren jarrera salatu. Ikasle zaurgarri eta ez zaurgarrien arteko, datuek adierazten duten bezala dagoen banaketa horrekin, nekez lor daitezkeela helburu hauek, ez? Eta behar dituela, hori bultzatzeko neurriak, ez? Esaterako, eremu pedagogikoan uste dugu euskarazko murgiltze eredua ezarri behar dela, bai edo bai, ikasle guztiek bi hizkuntza ofizialak ezagutzeko aukera izan dezaten. Hori da kohesiorako eta ikasleen arteko ekitatea lortzeko neurri ezinbesteko bat gure ustez. Eta adibidez, azken hezkuntza legean, horri uko egin zaio Eusko Jaurlaritzaren aldetik. Edo adibidez, baliabideen eremuan, beharrezkoa da klaustro, irakasle eta hezkuntzako gainerako profesional egonkorrak izatea, ekipo egonkorrak izatea. Steilasek ez du gonbidapenik jaso hezkuntza publikoan langileen artean bozkatuena den sindikatua izan arren. Beraz, ez du bertan parte hartuko. Hala ere, bileraren kanpoaldean elkarretaratzea egin du eta itxurakeria hutsa dela salatu. Steila sindikatuaren aburuz, publifikazioa da segregazioari aurre egiteko bidea, hezkuntza sistema publiko bat sendotzeko bidea, hain zuzen ere. Eta esatea baita ere, Gipuzkoako Foru Aldundiak 885 adin txikiko dituela tutoretzapean gaur egun. Horretatik 556 zentrotan bizi dira eta 329 harrera familietan daude jada. Dena den momentu honetan larrialdi egoeran daudela zabaldu dute. 0 eta 6 urte bitarteko 28 haur hartatu ditzaketen familiak behar dira eta. 0 eta 3 urte bitarteko 10 ume hartatu ditzaketen familiak behar dira eta adintartea 6 urtera arte zabalduz egoera larritzen da 18 adingabe direlako hartatu beharrekoak. Guztira beraz 28 dira larrialdiko familia behar duten haurrak. Maite Peñak gizarte eta gizarte politiketako diputatuak familia harrerak funtsezkoak direla nabarmendu du adingabeen ongizatea bermatzeko eta gainera larrialde kasuez gain beste datu batzuk eskaini ditu. Haur horiez gain, Gipuzkoan gaur egun 85 haur eta nerabe daude harrera familia baten zain. Harrera familia Gipuzkoako balio onenen adibidea dira, etxeko ateak irekitzen dizkiete beharra duten neska mutilei, komunitate solidario eta arduratsua gara, eta pertsona ahulenak babesteko antolatzen dana. Peñak gogorarazi du borondatezko familia harrerak aldi baterako edo mugarigabeko etxea eskaintzen diela arrisku egoeran edo babesgabetasun egoeran ondorioz jatorrizko familiarekin bizi ezin diren haurretan erabei.
familia batean egonkortasuna eta ongizatea izatea da helburua, eta familia horietan afektua izan dezaten eta beren beharrak ase ditzaten. Harrera familiak izatea esan nahi du modu altruistan adingabea etxeko beste kide bat bezala integratzea eta haren garapen emozionala, fisikoa eta soziala bermatzea. Maite Karkamo familia harrerako eta adopzioko atalburuak azaldu du 3 harrera modalitate daudela. Urgentziazkoa, gehienez 6 hilabeteko iraupenarekin berehalako ebaluazioa behartuten egoeretara zuzendua, aldi baterakoa 2 urtera artekoa jatorrizko familiak sendatzeko aukera duten adingabeentzat eta iraunkorra epe laburrean itzulerarik aurre ikusten ezenean. Adin nagusitasunera iristean elkarbizitzak aurrera egin dezake bi aldeek hala nahi badute helduarorako trantsizioan lagunduta. Ematen dugun zerbitzuan garrantzitsuena eta gure preokupaziorik nagusiena delako tutoretzapean ditugun aurrei familiak eskaintzeko aukera izatea. Eta horretarako familiak behar ditugu. Eta horretarako egiten dugu deialdia. Familia harrera programari buruz gehiago jakin nahi duten pertsonak Gipuzkoako Foru Aldundiarekin harremanetan jar daitezke gipuzkoa.eus webgunean. Eta entzun ongi jarraian eman beharreko datua 2025ko lehen hiruhilekoan 3.271 haur jaio dira eta Euskal Autonomia Erkidegoan, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan, eta horrek esan nahi du 2,4 igoera izan dela iazko datuekin alderatuta. Bada zerbait kontutan hartuta 2024an 1975etik izandako kopururik basuena erregistratu zela, baina urte hasiera honetan, joera aldaketik ikusi da. Hori bai, lurraldeka ezberdina izan da, Araban jaiotzek 6 egin baitute gora, 534 haur jaio dira, Bizkaian 4,6ko azkunde izan da, 1626 haurrekin, baina Gipuzkoan beherakada geldi ezina dirudi, 2,2 jaitsi baitira jaiotzak, guztira 1.101 haur. Informazioaren aria. Zortziak eta 24 minutu eta etxeko gaztenei begira jarraitzen dugu, gurasoak baldin bazarete, ziur atzoko egunaren zain egon bazendetela. Esan behar, iraileko aldaparen ondorioz gastuek nabarmenki gora egin dutela. Kurtso irekierak badu erru handia horretan izan ere, gurasoek seme alaba bakoitzeko 520 euro gastatu behar dituzte. Batzuen kasuan irailean hasten da urte berria. Gehienentzat aldiz ahazturiko errutinak berreskuratzeko garaia da eta horrek eragina du ekonomian izan ere, eroskitaldeak egin duen ikerketa baten arabera, gastuak 13ko igoera du irailean, etxe bizitza bakoitzean ia 400 euro gastatzen ditugula. Ikerketa egin dutenen arabera, iraileko lehen astean erosketa asko egiten ditugu, urteko beste asteekin alderatu 10,2 gehiago. Hori gutxiez, hezkuntzako kurtso berriak ere dirua gastatzea dakar, datuen arabera seme-alaba bakoitzeko 520 euro gastatu behar dira, iazko gastuarekin 4ko igoera suposatzen duena. Bestalde, ardoa, eguzkitik babesteko kremak eta gozoak dira jaitsiera nabarmena jasaten duten produktuak, oporretatik bueltan egunerokotasunak agintzen du. Eta gai ezalatuz, Nafarroan gobernuak egindako eta finantzatutako herri lanak ikertzeko batzordeko presidente Irati Jimenez, kezkatuta agertu da azken orduetan ez baitituzte jaso ganberak zenbait erakunderi eskatutako agiriak. Ikerketa batzordeak 89 informazio eskaera egin zituen udan, baina ez ditu esperotako erantzunak jaso. Nafarroako Ogasunak eta Gipuzkoako Foru Aldundiak agiri eskaera horiek gehiago arrazoitzeko erantzun diote ikerketa batzordeari. Horrez gain, Espainiako Auzitegi Gorenak erantzun du ez duela informazio ofiziala igorriko Iruñeko ganberara. Inplikatutako eragile instituzio eta erakundeei dei egiten diegu dagozkien ardurak haien gain hartu eta ikerketa batzordearekiko konpromisoa har dezaten. Nafarroako parlamentuak batzorde honen bidez gertaerak argitzeko azkeneraino iristeko borondatea agertu du. Orain, gainerako instituzio eta organismoei dagokie helburu horrekin laguntzea.
Espainiako Auzitegi Nazionalak berriz azaldu du fiskala dela Nafarroako Parlamentuaren txostenen eskaeraren aurka dagoena eta aldeei elegiteak jartzeko aukera eman die. Jimenezek eskatu die auzian eragile gisa dauden talde parlamentarioei Nafarroako Parlamentuaren interesak defendatzeko elegitean bidez. Batzordeko presidenteak azaldu du abuztuko lehen astean igorri zituztela informazio eskaerak eta oraindik ez dutela informazio ofizialik jaso. Irailaren 15 arteko epea dago Nafarroako Gasunak eta Gipuzkoako Foru Aldundiak batzordeak eskatutako agiriak bidalditzaten, beti ere Nafarroako azken urteotako adjudikazio publikoak ikertzeko zerdan auziari loturik. Kexa bera azaldu dute Euskal Herria Bilduko eta PSNeko eledunek ere, eta horren atzean egon daitekenari ere erreparatu diote, batzordearen jarduna edukiz usten saiatzen ari direla uste dute. Tamalez, gaizki hasi garela eta zoritxarrez gaur hori berresten dut. Badirudi batzuk ikerketa batzordea edukiz usten saiatzen ari direla. 8:28 minutu ditugunean, akaso atzo ikusiko zenituzten kaleetan, udako etenaldiaren ostean Euskal Herriko pentsiodunen mugimendua kalera atera berri delako berez ere, asteleneroko mobilizazio horiei berrekinez. Lakoak atzera bota zuen gogora ekarriko dugu, herri ekinaldi legegilea pasaden astean, eta horren harira, manifestazioak deitu dituzte irailaren 20irako Bilbon, Gasteizen eta baita Donostian ere. Hoi bezala atzo eguerdiko 12etan bildu ziren herriko plazetan eta irmoki salatu dute esan bezala lakoaren jarrera. Honen iritziz pentsioak gutxieneko soldarekin parekatzeko osagarri bat sortzea ez baita beharrezkoa, ez baita eraginkorra ez da ere. Bada legebiltzarrak ekimena ez ezik, ondorengo izapidetzea ere errefusatuko du goberna sustengatzen duten taldeen gehiengo absolutuarekin, EAJ eta PSRena, eta tira, irailaren 25ean politika orokorrari buruzko osoko bilkuran badirudi, etzaiola bide emango pentsiodunek aldarrikatutako eztabaida horri esan bezala, deitu dituzte erabaki honekiko kritiko mobilizazioak 3 hiriburuetan Euskal Autonomia Erkidegoan irailaren 20ean. Eta lan arlotik, 200 taxilarik baino gehiagok protesta egin zuten atzo Bilbon, VTC zerbitzuetan ikuskapen eraginkorrak egin dezatela eskatzeko. Zehazki, Uber eta Cabify enpresetan. Autonomia Erkidegoko taksilariek Bilbon egin dute elkarretaratzea, astelehen honetan VTC enpresen gaineko kontrolak areagotu daitezen. Testuinguru horretan, sektoreko batzar baten sorreraren berri ere eman dute. Batzar horretan eztabaidatuko da eman beharreko hurrengo urratsa. Eta Nafarroan jarraituko dugula, Bilabesako langilek lanuzte partzelak egingo dituztelako gaur, baita etzi ere Nafarroako lan auzitegiaren proposamen bat atzera bota ostean. Uda aurretik egindako grebaren ondoren, aste honetatik aurrera mobilizazio egutegiari berriro ekingo diote. Beraz, Iruñerriko autobus urbanoetako langilek. Lanuzte partzialak datorren astearte eta ostegunerako deitu dituzte. Negoziatu ezean, protestekin jarraituko dutela adierazi dio enpresa batzordeak patronalari. TCC Moventis enpresa bere aldetik oso kritikoa izan da erabakiarekin eta ohar batean ziurtatu duenez, enpresa batzordeak ez dio utzi plantillari lan auzitegiaren proposamena bozkatzea. Informazioaren aria. Zortziak eta 31 minutu albistearen azken txanpan sartuta, Pedro Sánchezek Israelgo estatuari arma embargoa ezarriko diotela jakinarazi ostean, antisemita deitu du Israelgo gobernuak eta guztia bere ustelkeria kasuak estaltzeko maniobra bat dela ziurtatu. Horrez gain, Yolanda Díaz eta Sira Rego Sumarreko ministroei herrialdean Israelgo estatuan sartzeko debekua ezarri diete. Beraz, Israelek gogor erantzun dio Espainiako gobernuak Gazako genozidiaren harira iragarritako arma, embargo eta bestelako neurriei. El gobierno de España cree que una cosa es proteger tu país, proteger a tu sociedad, y otra muy distinta, bombardear hospitales y matar de hambre a niños y a niñas inocentes. Lo que el primer ministro Netanyahu presentó en octubre de 2023 como una operación militar de respuesta a los atroces atentados terroristas de Hamás
ha acabado convirtiéndose en una nueva oleada de ocupaciones ilegales, en un ataque injustificable. Hautsak arrotu ditu Pedro Sánchezen atzoko diskurtso horrek, neurri nagusiak gogora ekarriko ditugu, arma eta material militarra saltzeko eta erosteko debeku legal eta iraunkorra Israelen aldeko helburu militarra duten hegazkin eta itxasontzien Espainian sarrera hori debekatzea, Gazan eta Zisjordanean okupatutako eremuetatik datozen produktuen importazioa galaraztea, Palestinako agintaritzarekiko lankidetza areagotzea, batez ere Rafako mugako laguntza misioan eta UNRWAri 10 milioi euroko ekarpen gehigarri egitea eta baita laguntza humanitarioa 150 milioi eurora handitzea. Bada, Sánchezek nabarmendu du ere, Nazio Batuen erakundea aipatuta, Gazan bizitzen ari dena gaur egun genozidioa dela. Tel Aviveko atzerri ministro Gideon Sarrek salatu du neurri horiek direla ustelkeria eskandalotatik arreta desbideratzeko saiakera bat baino ez, eta Pedro Sánchezen gobernua antisemita izatea egotzi dio. The fact that Spanish current leaders ignores what they had done during their history to the Jewish people. I mean, one of the hugest ethnic cleansing on earth was the deportation of all the Jews. Are gehiago politikari israeldarrak egotzi dio Espainiari juduen inoizko garbiketa etnikorik handiena burutzea, hori bai, 1982ko juduen deportazioari erreferentzia ginez. Eta gaiari eutxiz, Hamasen aurkako mehatxoaren tonua are gehiago altxatu dute azken orduetan Israelek eta honen babesle nagusi estatu batuek. Herritarrak Gaza hiritik alde egitera deituz Netanyahuren gobernuak ultimatuma jaurti dio mugimendu islamistari. Baituak askatu eta amoreman edo zerrenda osoa suntsituko dute. Gazeriko eraikin handienak nola leherrarazten dituzten erakusten duten bideoak partekatzen jarraitzen duen bitartean, Israelgo defentsa ministro Israel Katzen bulegoak mehatxu berri bat bota dio Hamasi esan duguna, baituak askatu eta armak utzi berehala, edota Gazaren suntsipenari aurre egin behar izatea. Bistan da, hilko lirateken herritar palestinarren inguruan ez duela hitz bakar bat bera ere esan. Badirudi mehatxu hori Washingtonekin koordinatuta egin duela bide bat ez Tel Avivek. In very deep negotiation with Hamas, we said, let them all out, right now, let them all out, and much better things will happen for them. But if you don't let them all out, it's going to be a tough situation. It's going to be nasty. Dolagun batzuk Donald Trumpek berak esan zuen Hamasek hobe duela baituak berehala askatzea, bestela gauza nazkagarriak nasti esan baitzuen gertatuko direla. Trumpek gaineratu du azken orduetan Israelek antza denez baleko eman diola bere bake proposamen bati. Egiptoko segurtasun iturri baten arabera Trumpek proposatu baitu Israelek Gazako hiriari egindako erasoa geldiarazte eta berak pertsonalki ikuskatzea Israelen erasoaldia amaitzeko negoziazioak preso guztiak berehala askatzearen truke. Bada ustezko plan hori gora bera, Israelek bere erasoekin jarraitzen duen zuleok. Jada, 73.000 baino gehiago dira hildako palestinarrak, era berean Israelek onartu du azken egunetan 4 soldadu hildituztela Hamaseko militantek. Eta Jerusalem okupatuan berriz, 6 kolono israeldar hil zituen atzokoan tiroz, herritar palestinar batek. Egunetik egunera Gazatik etortzen zaizkigun datuak nolabait liseritzen hasiak gara, baina akaso aurren inguruan hitz egiten dugunean, galtzen ari garen gizatasun hori berreskuratzen dugu. Gazako genozidian Israelek orduro ume bat hiltzen duelako Save the Children gobernuz kanpoko erakundeak jakitera eman duenez. Jadanik 20.000 haur erail ditu estatu sionistak. Israelean sarraskiak ez zuetenik eta datuek hori berretsi besterik ez dute egiten. Azken 23 hilabeteotan egunero hiltzen ditu palestinarrak eta zaurgarrien diren herritarrak kolpatzen ditu bereziki. Hala Save the Childrenek esan du orduro hiltzen duela haur bat Gazan Israelek. Bertako umeen 2
zendu da. Hori gainera zuzeneko heriotzen erregistroko datuak dira eta zauritu ondoren edota gaixotasunen batengatik hildakoak batu behar zaizkio kopuru horri. Hildako ume guztietatik 1000 inguru urtebete baino gazteagoak ziren. 42.000 zauritu ditu Israelek eta 21.000 bizi guztirako ezgaituta geratu dira. Milaka desagertu eta hondakinen azpian harrapatuta beste horren beste daude. Bizirik daudenek hiltzeko arriskua une oro dute, Save the Childrenek dioenez, eta gosetea da horren mehatxurik larriena. 5 urtetik beherako 132.000 aurrek goseagatik hiltzeko arrisku oso altua dute. Eta arrazoi horrengatik hil direnetatik 138 umeak izan dira. Kirol aria, naiz irratian. Badugulako bai, kirol arlotik zer erreskuratu futbolean, Ibarrek 2 eta 0 gainditu du Andorra Ipuruan, gauzak horrela, Beñat San Josek zuzentzen duen taldea, sailkapeneko 7. postura igo da 7 puntu bilduta. Lehen zati entretenigarri orekatu eta bizi batean Eibarrek aukerarik argiena izan du 28. minutuan epaileak adierazitako penalti baten bidez. Hala ere, Korpasek ezin izan du Rati Andorrako atezainak gainditu Armaginaren jaurtiketa gelditu baitu. Armaginek ondo hasi dute bigarren zatia eta 53. minutuan aurreratu dira Kuberoren golari esker Andorrako atezainaren alderatzea aprobetxatuta. Javi Martinezek Armaginen bigarren gola egin du 79. minutuan areaz kanpotik egindako jaurtiketa baten bidez. Eta futbolen oraindik ere dagoeneko ezagutzen dugu Gerai Atletikako jokalariari jarritako zigorra UEFA 10 hilabeteko zigorra ezarri baitio Atletikako jokalariari nahi gabeko arau hauste batengatik. 2026ko apirilaren 2an amaituko da beraz zigorra dopinaren aurkako arauak nahi gabe urratzeagatik. Manchester Uniteden aurkako Europa Ligako partidan egindako kontrol batean positibo eman ondoren. Talde bilbotarrak jakitera eman duenez, erdiko atzelariak prentsaurreko bat eskainiko du laster beharrezko azalpenak emate aldera. Goizeko 8:39 minutu entzuleo Konaino Kirol albisteak. Lider Nando nauzue eta asteartero, arratsaldeko 7etan, saio berri bat izango dut naiz irratian. Eta zer topatuko duzuen bertan? Noski musika. Baina ez orainaldiko tendentzia eta albisteetara lotua dagoen hori ez. Hemen saiatuko gara behintzat denbora gelditu eta ingurura begiratzen. Belarriak prest jartzen musikaren gozamenerako. Eta zergatik ez, bitxikeriaren bat edo beste ezagutzen ere. Ad libitum, Lider Nandorekin. Asteartero, arratsaldeko 7etan, naiz irratian. Ongi etorri, Ad libitum saiora. Zara konturatzen, iaia, noiz datorren aldaketa, bateria batetik, organiko gotik, elektronikora pasatzen dira. Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo Fermin. Opa, kaixo. Aritzartola, Gabon. Kaixo, Gabon. Bide Hernando Muñoz, Inigo Etxarresistiaga. Gabon. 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 Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika. Hemen daukagu gurekin. Gabon, Ruper, zer moduz? Ondo, eskarrik asko. Josuna Arakistain, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer moduz zaude? Osondo? Bai, egualdi honekin, eta kantu berri xateratzen, eta... Bai, ez da. Bai, zera ondo. Anari Alberdi Santesteban, azkoitiarra, eta hemen daukaguna. Kaixo, Anari, zer moduz? Kaixo, ondo. Eta gauero, 10:00 aurrera, musikarien lanei behar duten tartea eskaintzen diegu. Musikaria, egunero, eguerdiko 12 eta 4 eta gaueko 10:00. Naiz irratia.
ikus dezagun zer gertatzen den, baina momentuz lehia bizia Urdaibai eta Orio. 200 metroren faltan 12 segundu ateratzen da biltzalako Dolose aldea bigarren tokian, Donostiarra 3. tokian, eta... Aldeko igandeko denbora egingo du, Bai, segundutxo bat hobeago agian. 0:4:77 Bermeok, poza guztiena Gorkaren berri. Horrez dago asko esateko. Iritsi da arraunearen urteko hitzordu nagusia. Kontxako bandera zuzenean Naiz irratian. Igande honetan, 11:00 hasita analisi honenarekin. Kontxako bandera, Naiz irratian. Informazioaren aria. Goizeko 8:40 minutu entzuleok analisiari bide emateko tenorea gurean eta oporreratikan bueltan gurekin ditugu analistak alde batetik Iñaki Soto, Garako zuzendaria, zurekin gaur ibiliko naiz esinako, egunon. Egunon. Eta Eguzki Urteaga EHUko irakasle eta soziologoarekin ordea jada egondakoa naiz, egunon Eguzki, zer moduz? Egunon, osondo. Lehen galdera zuri egingo dizut ezinbestean Eguzki, pentsatzen baitut atzo adi ibiliko zinela Asamblea Nazionaleko osoko bilkur hori jarraitzen, bertako albistea berreskuatuko dugune batez. Voici le résultat du scrutin. Nombre de votants 573, nombre de suffrages exprimés 558, majorité absolue des suffrages exprimés 280. Pour l'approbation, 194, contre 364. François Bayruk beraz, dimisio emango du itxura guztiaren arabera gaur bertan, atzo aurkeztutako konfiantza mozioan porrot eztabaidezina jaso ostean. Asamblea Nazionaleko 375 diputatu konfiantza mozioaren kontra egin dute, 194 soilik babestu. Eguzki honek zer uzten du agerian? Frantziar estatuaren baitan dagoen ezegonkortasun politikoa, Macronen ahuldadea edo tabiak batera? Nik esango nuke biak batera, ez da sorpresarik izan, azken asteetan bai eskumuturrak eta bai ezkerrak esan zuten, ez zutela konfiantzaren alde egingo, besteak beste, ez zaudelako ados, bai guk aurre ikusia zuen, aurrekontu proiektuarekin, non aurre ikusten zen 54 bilioi euroko murrizketak egitea, eta gainera murrizketa horien ardura eta pisu handiena herritarrek asumitu beharko zuten. Horren ondorioz, ez da sorpresarik izan, oso deigarria da, azken finean, naiz eta komunikabideetan oso presentzia handia izan duen baiguk, ez duela ura aprobetxatu, presupuesto hori negoziatzeko, gainontzeko alderdiekin, jakinda ez daukala gehien hori. Badirudi bai, nolabait nahiko profeta edo, jozuela atzo Asamblea Nazionalara Bayruk, hainbat aste entzun dugulako, bi aukera zeudelako, bera eta berak proposatutako murrizketa pakete hori babestu, edo bestela anabasa ez. Iñaki, zuri ere iritzi askatu nahi dizut, bakarra aukeratzea zaila izango da, baina atzoko egunetik gako bat berreskuatu beharko bagenu Asamblea Nazionaletik, zein izango litzateke? Krisia ez dela gobernuarena edo ejekutiboarena edo Areta Macronena ere. Nik uste estatu krisi bat dela eta atzo horren zantzuak ikusi ziren berriro ere. Laugarren lehen ministroa da urte terdiko aldi batean dimititu behar duena eta nire ustez horrek erakusten du auzia ez dela oraingo gobernua, baizik eta errepublika bera. Eta horretarako ez dut nik alternatibarik ikusten Parisen. Eztabaidan behintzat atzo nik ez nun ikusi dimensio hori eman nahi zion inor agian zentzu batzutan Bayruk kenduta. Ikuspuntu oker batetik, baina zaila da gainera konponbide edo errezetatara sartzen baldin bagara oso muturrekoak izaten direlako eta badakigu, zer dagoen jokoan Frantziar estatuan, hortxe daukagu Assemblement Nazional. Baina ongi iruditzen bazaizue, gaur bertan Asamblea Nazionaleko protagonistetako batekin hitz egingo dugu ere, telefonoaren beste aldean baitugu Peio Dufo, Euskal Herria Baiko kide eta diputatua Asamblea Nazionalean Fronte Popular berriaren baitan. Egunon Peio eta mila esker gure deiari erantzuteagatik. Bai, egun deneri bai.
Ez dakit atzoko eguna pozgarritzat jotzen duzun, ezin dugulako aztu, bai gurekin batera, ark proposatutako murrizketa sorta basati hori ere, behintzat atzera botatzela. Bai, hori da, pozik ez gira pozik ateratzen. Nahiago genuke norbait hori izan hitz egiteko prest eta egian politika ultraliberala orain arte aplikatzen dutena mugiarazteko eta aldaketa baten eramaiteko. Zoritxarrez ez da orain arte lortzen, François Bayrok inposatu nahi zuen bere budjeta, eta budjeta zen diru murrizketak jende sumentzat, baina jende diru dunentzat zen deus aldatzen, eta kontra proiektu bat bada parean, argiki eta dirua biziki diru dunen txakeretan bil daitekela, zenta horiek hainitz profitatu dute azken amarro urte horietan, eta zerga gutiago pagatu baikituzte horiek, eta diru zora hainitz hortik heldu da. Berehala sartuko gara horretan ere, baina atzoko Bairuren diskursoaz galdetu nahi dizut, esan dugulako anabasaren mamu hori astindu zuela, aberatxei zergak igotze aldiz oso gutxi aipatu zuen, baina bere aldarteaz ere galdetu nahi dizut, berreskatuko dugu atzoko diskurtsoko unetxo bat. Vous avez le pouvoir de renverser le gouvernement, mais vous n'avez pas le pouvoir d'effacer le réel. Sentsazio ematen dit, nahiko izkera profetikoa erabili zuela, bera edota kaosa, bi aukeroiek. Zuk zein irakurketa egiten duzu Bairuren agintaldia zorokorrean? Bai, agintaldia zorokorrean, ez duela eskua luzatu geniola, uste dut urtagiran bere budjeta orkestu zuenean, joan den, aurtengoa, eta berak esan zuen bai lasai, erretreten reformaz berritz hitz eginen dugu eta hobekuntzak ere atsemanen ditugu hortaz, eta azkenean bere hitza jan zuen, eta zuen batere respetatu esan zuena. Orduan, bere urtea edo bere atzilabeteak hola eraman ditu, piskat trampak eginez, betarameko kasua ere nahiko iluna utzi zuen arek, ikerketak izan zirerarik ere aurren kontrako eraso sexual eta violentziaren inguruan, eta orokorki bere alderdietan ere baztertua izan da. Eganen nuke, zenta atzo, kusi beharra ere gehiengo, horiek aipatzen duten gehiengoan, hainitzek kontra edo suri bozkatu zutela. Ordan horrek erakusten du, orokorki, oposizioek kontra egin dutera, baina bere alderdian edo alderdietan zentristen artean batzuek ere oposizioa bezala egin dutera. Aipatu duzu, egon badagoela kontraproiektu bat galdera litzateke, ea hori gauzagarria den, ea aurrera eraman daiteken, ze orain zer, Macronek jada esan baitu, ez ditu hauteskundeak dituko, zarrak berri. Bai, komplikatua da Frantzian, bereziki naski hegoaldetik edo Espainiak estatutik begiratuta, hemen koalizioarik ez da sekulan kasik. Beti izan da gehiengo oso bat, eta gehiengo oso horrekin eramaiten da poderea. Alta, orain 2022 urtean izan ziren presidenzialak eta legebiltzareko hauteskundeak eta gehiengo osorik ezen gehiago. Behar zuen aliantza bat Macronistek behar zuten aliantza bat eskuindarekin. Eta disoluzioaren ondotik orain 3 erenetan zatitua da Asamblea Nazionala. Bada eskuin mutua ezkerralean, eskuin mutura bigarren, zentristak 3 eta eskuina 4 eganen nuke. Eta gertatzen dena da, hemen politikariak ez dute ohiturarik olako alderdien arteko elkarlan baten antolatzen, eta gaur egun zilotik ateratzeko hori behar da, elkarrizketa plantan eman. Ezkerra lehen atera zen joan den urteko hauteskunde horietan, akigu ezkerrak bakarrik ez duela eginen, ez du gehiengo osorik, alta ezkerrarekin, ezkerra pres balimada hitz egiteko, besteak zentristek adibidez,
prest egon behar dira berekin hitz egiteko baita ere, eta politika aldaketa bat eskatzen zera argi da hauteskundeetan, eta beraz jendartearen boza orain entzun behar da, eta politika hori, eta bereziki ultraliberal hori, berriz horrekatu behar da ezkerrak eramaiten bada, nahi duen bezala. Esaten duzunaren arabera, ulertzen dut ezberen arteko akordioen alde egiten duzuela, zure kasuan behintzat ala ulertu dugu guk, baina ikusten galde duzu aukerarik gaur-gaurkoz fronte popularra gobernua sartzeko. Ikusi behar, zenta intsumituak ez dute begionez ikusten, beste hiru alderdiak komunistek, ekologistek eta sozialistek bat egiten dute bai gobernamendua osatzeko berdin, baina Emmanuel Macronek du erabakiko eta beste inork ez, eta horiek prez dira gero ezkertxar reformen eramaiteko, baina hitz eginez eta negoziatu zentristekin. Hori da aterabide, ikusten den aterabide bakarrak, zenta bestena segituko dute Macronistek poderean egin duten bezala azken urte hortan, jakinez jendartea kontra duela eta gehiengorik ez dutera. Eta orain arte egin dute eskuin muturaren babesarekin, baina hor intsumituak eta eskuin muturek eskatzen dutena da disoluzio bat eta Macronen demititzea, orduan nahiko kolapidatsua da egoera egeran bai. Badakigu zu zarela, kasu honetan ordezkari bakarra EHBren aldetik, baita ere alderdi abertzale baten aldetik, botere mugatua da, baina Euskal Herria baik kasu honetan beraz alde egingo luke behintzat negoziazio horiek saiatzearekin, badakigu Macronek baietz esatea zaila izango dela, baina bueno. Hori ez dakigu egeran, zenta orain arte ikusi behar da nor izendatzen den lehen ministro gisa, ze baldintzetan, eta horren arabera EHBekin erabaki baten hartzeko aukera izanen dugu hor momentuz. Badakigu jendartaren atera bideak behar direla eta elkarrizketako bidea landu behar dela. Hori argi da, zenta azken finean joko politikoak dira eta jendarte zibila sofritzen duenak ez du atera biderik ikusten. Eta da, serrean dibatzen ditzen dena, eta ulertzen aldena, eta hori nik personalki eta EHBekin, hori dugu helburu, hoien lan egitea eta gauzako betzea jendartearen zat, eta bereziki gure lujaldean. Gauzak bero, baina politikoki interesarri daude Paris aldean, gertutik jarraituko ditugu urrengo gertakizunak. Pello Dufo Euskal Herria Baiko kide eta diputatua Asamblea Nazionalean Fronte Popularraren barruan, mila esker gaurko egunez, nazirratiaren deiari erantzutegatik. Hor bat egiten alko nuke? Noski, bai. Bai. Bada, eridu bat, batzuk diote ezin dela gaur egin dauz. Hor, nik proposatu eta bozkarazi nuen laborantzaluren babesteko lege bat, idatzi eta bozkarazi gehiengo bizkizabal batekin, hiru diputatuak bakarrik kontra egin zuten. Horrek erakusten du eskuinarekin ere eran egin nuela garaian, eta denen unerako lortzen aldire akordioak, orduan eredu bat bada, baina gogoa eskasa da. Eta uste dut hori dela lehentasunan eman behar jendartaren bizia hobetzea, bentsat. Hora. Bai, jendearen eskubideen eta ongizataren alde lan egiten jarraitza opa dizugu. Pello Dufo, mila esker esan bezala. Bai, esker. Gaurko honetan nahi zerratien ezatagatik. Bai, aio. Pello Dufori esan dako berdina, zoi ere esango dizuet, zarrak berri, gutxienez 3 lehen ministro bai izan dira, Atal, Bagnier, orain Baigu, esango nuke akaso Baigurena izan dela bagian gutxien eman duen gobernua, ez dakit Iñaki zure galetuko zut, orain zer da espero behar duguna? Estatu krisi baten inguruan hitz egin diguzuzuk. Bai, estatu krisia esaten nuen maila batean existentziela den krisi bat, agonan lotuta egitura ekonomikoari, burokraziaren garapenari eta naziotasunaren, hiritartasunaren ideia horri. Eta bitxia da, ez? Pello Duforen diskurtsoa bihurtu daiteke estatu horretan dagoen
diskurtsorik zentzudunena eta estrategikoena eta argiena, eta horrek erakusten du ze puntutaraino galduta dauden galiar hauek. Nik uste dut berak oso ondo azaldu duela zeintzuk diren aukerak orain. Ze gertatuko den beste kontua da, eta analitikoki nik uste dut Macronek argi erakutsi du bere jatorriagatik eta bere izakeragatik ez duela inondik inora onartuko aurreko hauteskundetan egon zen aginte demokratikori, ez duela ezkerrera begirako, ez duelako hori kudeatzeko aukerarik ere, eta zentzorretan ziurazko berriro ere saiatuko da bere figura, inguruko figura sokako norbait izendatzen, eta horrek eramango gaitu hurrengo krisiaren errepikapenera. Egia da orain ezkerreko norbait hartuta ere, krisirako bidea oso argi erakutsi zaiela, orduan nire ustez honetan guztian polarizazioa, baina nik uste dut ultraeskuinak eta fundamentalismoak irabazi egiten duela, edo behintzat alternatibarik ez baldin bazaio eskaintzen, horiek daukatela itxoiteko denbora gehien poterera heltzeko. Blokeo politikoaren aurrean normalan muturreko aukerak izaten dira, eskuen muturreko aukerak izaten dira gehien elikatzen direnak edo. Guzki, zeuri ere honen inguruan ekarpentsoa egitea eskatu nahi dizut, Peio du Fuentzuterakoan sumatu dugulako, tira, baietz, akaso hauteskundeak izan daitezkela aukera bat orain, baina berez, errepikatzen baldin badiela gaur egun ditugun emaitzak gutxi gorabehera eta hala izango litzatekela dirudi, blokeoak aurrera egingo lukela, eta Macronek bitartean bestalde batera begiratzen du, baina neko begibistakoa da, Iñakik aipatzen zegoen estatu krisi horren barnean zerbait egin barko dela eta hauteskundeak baino sakonago itxura guztien arabera. Bai, atzo bertan Eliseoak jakinarazi zuen deskartatzen zituela hauteskunde legislatiboak berriz ere antolatzearena, eta horrek esan nahi du, hurrengo egunetan Macronek aukeratuko duela lehen ministro bat. Bi aukera nagusi dauzka, bata da alderdi sozialisteko ordezkari bat, gutxienez ezkerreko ordezkari bat izendatzea, baina hor bi arazo dauzka, alde batetik La France Insoumisek atzo bertan esan zuen ez zuela alde bozkatuko, eta beste aldetik eskubideak esan zuen ezkerreko lehen ministro baten alde ez zuela bozkatuko. Eta beste aldea izango litzateke probabilitate gehiena dituena zentro eskubiko edo eskubiko lehen ministro bat izendatzearena, eta izango litzateke bai guren edo bagnieren oso antzeko politikak martxan jarriko lituzkeenak. Gero badago beste elementua kontutan hartu behar dena, eta da 2026an hauteskunde municipala dudela, eta 2027an hauteskunde presidenzialak. Eta alderdi guztiek eta kandidatu guztiek hori daukate buruan. Orduan, inok ez du benetan busti nahi izango, inok ez du arrisku politikorik asumitu nahi izango, eta orduan, azken finean, minimoko gobernu bat izango da, beti ere, zentsura mozioa gainditzeko posibilitatea badu, zeren testuinguru honetan urte bat eta erdiko epea oso luzea da. Badirudi, Groundhog Day, marmotaren egunaz, pelikula famatu horretaz ari garela frantziar politikan, murgiltzen garenean azken aldian, baina iaia goizeko 9:00 jota ditugu eta albisteak berritzeko tenorea dugu. Informazioaren aria, naiz irratia. 9:00 naiz irratian zaudete eta azken ordukoa dugu dron bidezko erasoa salatu duela Sumut flotillako ontzi batek Tunisiako portuan. Ezaloa badio lagunon. Egunon, egoi eta egunon entzuleok. Sumut flotilla globalak salatu duenez bere ontzi nagusietako batek eraso bat jasan du dron baten bidez Tunisiako Sidi Bou Said portuan atrakatuta zegoela. Tiró el dron, Sí, hostia. Erasoa jasan duen ontzia familiaren itsasontzia izenekoa da eta bertan zioazen flotillaren zuzendaritza batzordeko kideak tartean bi Espainiar ere bai. Ada Colau, Bartzelonako alkateoia eta Saif Abu Kesef, GSF-ren Espainiako koordinatzailea. Flotillaren arabera ez da zauriturik izan eta ontzia ez da larri kaltetua. Hala ere goitik subola moduko bat eroritzela diote eta horrek sua piztu duela gertaera sare sozialetan zabaldu duten bideo batean ere ikusi daiteke.
Saw a drone clearly about 4 meters above my head. Called someone. We were looking at the drone just above our heads, really. It stopped. Tunisiako Guardia Nazionalak berriz zukatu egin du kanpoko erasorik egon denik. Haien arabera, sua salbamentu txalekuetan piztu zen, baliteke zigarro batek edo pizgailu batek sortuta hala esan dute. Eta hala ere, flotillak berretsi du erasoa gertatu dela eta adierazi dute horrelako ekintzek ez dituztela geldiaraziko. Franceska Albanese Nazio Batuetako ordezkari bereziak erasoa baieztatu du eta beste flotilla batzuk ere babesa behar dutela ohartarazi du. Gertatutakoa zabaldu ostean, ehunka tunisiar bertaratu dira portura elkartasuna adieraztera eta gora Palestina oihuak entzun diraan. Eta bien bitartean, Israelgo armadak Gazako hiri osoa usteko agindua eman du, 1 milioi bat laguni Al-Mawasira joateko eskatu die eraso militarraren aurretik. Israelgo armadak Gazako hiria bere osotasunean usteko agindua eman du goiz honetan. Abisa Adre bozeramaile militarrak sare sozialetan jakinarazi duenez, hiriko biztanle guztiek ekialdeko hiri zaharrean, Tafatik eta mendebaldeko itsasertzean bizi direnek berehala ihes egin behar dute. Israelgo agintariek diote jendeak Al-Rashid pidetik bera Al-Mawasi izeneko eremu humanitariora joan behar dutela. Eremu hori Gazako zerrendaren hegoaldean dago eta dagoeneko jendez gainezka dago. Nazio Batuen erakundearen kalkuluen arabera, milioi bat pertsona inguru bizi edo babesten dira Gazako hirian. Israeleko hartarazi du Gazako hirian indar militar handiz jardungo duela datozen orduetan eta helburua Hamas desagerraraztea dela azpimarratu dute. Mediterraneoaren erdialetik eta Gazako zerrendatik, heltzen zaizkigun berrien atzetik ibiliko gara, baina badu gorein unean baitere eguneko itzordu nagusien errepasoa egiteko. Iraia Kanbra, egunon. Egunon, gaur irailaren 9 dugun honetan hauek dira gaurko aurreikuspenak. Politikan eta gizartean Pradales lehendakaria EH Bildu eta EAJarekin elkartuko da gaur gobernu osaketarako bileraka emaitzeko. Gasteizko Euskalgintzako hainbat eragilek ere prentsaurreko bateratua egingo dute gaur 11etan. Bestalde Eusko Jaurlaritzaren kontseiluak gaur egingo du ohiko gobernu kontseilua lakuan eta Iruñean BDS mugimenduak elkarreteratzea egingo du Espainiako gobernuaren ordezkaritzaren aurrean Israelen aurkako arma enbargoa eskatzeko. Bestetik ekonomian bilabesetako langile grebarekin jarraitzen dute. Bestalde Mikel Iruko Nafarroko parlamentuan agertuko da goizeko 9:30 arantzelei buruz hitz egiteko eta Jodion Maderas de Jodio enpresako zuzendaritzak eta langileen batzordiak bilera dute kaleratze kolektibo bat proposatu dutelako. Gizarte inkesta bat ere badago aurreikusia, izan ere Nafarroako bizi baldintzen inguruko azken inkesta soziala aurkeztuko da gaur Iruñean, Foru Komunitateko egoera soziala aztertzeko. Kiroletan hainbat kontu, Atletikeko jokalari Ilerairen egoeraren inguruko berriak espero dira gaur, berak denboraldi berriaren ligaxka aurrekoa du gaur ere, CaixaBank Masters finalaren material aukeraketa izango da 11etan Nafarroa arenan, Itzulia gaur berriro abiatuko da, atzoko atsedenaldiaren ostean 16. etapa jokatuz, eta Eurobasket gizonezkoetan orgeiakoka garrantzitsua jokatuko dira. Azkenik kulturan, Los Últimos Artesanos, Imanol Rayo liburu aurkeztuko dute gaur, Pedro Olea, Imanol Uribe, Enrique Urbizu eta Moriarty kolektiboek. Albiztuek eta gehiago gaur, informazioaren ariaren bigarren edizioan, eguerditik aurrera, eskerrik asko Iraia. Zuei, gero arte. Eta guazen informazio praktikoarekin. Eguraldia eta trafikoa Naiz Irratian. Lehenik eta behin begirada errepidetan, nola ditugu goizeko ordunetan zaloa? AP15ean istripu larria izan da, hildako bat eta 2 zauritu utzi Zerriberrin. Istripu larria goizaldean gertatu da, esan bezala AP15 autobidean Erriberri parean eta 72 urteko gizon bat hilda. Ez beharra ordu batak eta 10 aldera. Izan da, kolpearen ondorioz gizon bat istripuaren lekuan bertan hilda eta beste 2 pertsona zauritu dira, horietako bat larri eta ospitalera eraman dituzte biak. Suhiltzaileak, osasun langileak eta foruzainak bertaratu dira eta istripuaren arrazoiak ikertzen ari dira momentuz. Istripuak erakina izan du noski trafikoan ere, AP15eko egonoranzkoa itxita dago eta goizaldean bypassa bidez bideratu dute trafikoa 2 noranzkoetan. Eskerrik asko, zaloa eguraldianen berri Ikeri Berluzea Muro lankideak emango digu. Kaskarretik hasiko da eguna, baina orduek aurrera eginala eguraldiak hobera egingo du. Goizean hodei ugari izango da lurralde osoan, soilik Araba eta Nafarroa hegoaldean izango dira ostarte batzuk.
Eta hodei hauek euri zaparrada batzuk utziko dituzte Kantauriar isurialdean eta bereziki kostaldean, non bertan ez da baztertzen gainera puntualki mardur xamarrak izatea. Ego isurialdean aldiz, hodeiak ugariak izanagatik, ateri egongo da eta gainera pixkanaka ostarteak nagusitzen joango dira. Arratsaldean Kantauriar isurialdean ere atertzera egingo du, arratsalde erdirako atertuko du, eta ostarteak irikiko dira egun amaieran zerua nahiko garbi geratuz. Ego isurialdean aldiz, arratsalde guztian zehar eguraldi eguzkitsua nagusituko da, naiz eta oraindik tarteka hodei batzuk ikusiko diren. Haizeak iparraldetik joko du egun guztian zehar, gainera bolada zakar batzuekin bereziki lurraldearen hegoaldean, gauean ahuldu egingo da eta hegotik finkatuko da. Temperatura minimoek behera egingo dute eta goiza txoko batzuetan freskoa izango da. 8 eta 16 gradu bitartean errendituko dira minimoak. Maximoak aldiz antzeko jarraituko dute, Kantauriar isurialdean 18 eta 20 gradu bitartean errendituko dira, eta Ego isurian 20 eta 26 gradu bitartean. Temperatura freskoenak Kantauriar isurialdearen barnealdean eta bereziki altu xamarro duen lekuetan emango dira, altuenak aldiz Erriberan. 9 eta 7 minutu ditugu. Informazioaren aria. Euskotrenek jakinarazten du. Bizikontzako estropadak Euskotrenekin. Tren zerbitzu bereziak zure traineru gustukoena anima dezazun. Ahaztu autoa, mugitu trenez. Ordutegiak webgunean eta aplikazioan dituzu eskura. Egin bat mugikortasun jasangarriarekin. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria, naiz irratian. Bederatziak eta 8 minutu eta bueltan gara, naiz irratiko analisi mailan Iñaki Soto Garako zuzendari eta Eguzki Urteaga sozioloko eta EHUko irakaslearekin. Ongi iruditzen bazaitzue, gaurkotasun politikotik jarraituko dugu, Pradales lehendakariak iragarretako bilera errondarekin jarraituko duelako gaur, atzokoari begira esango dugu Eneko Andueze idazkari nagusiarekin elkartu zela Anduezak, bi alderdiak Gasteizko legebiltzarrean duten, gehiengo osori nabarmendu zuen eta EHUtari egiten dion markajean ere, utzi zituen pare bat kontutxo. Autogobernuaren eta estatus berriaren eztabaida jarri ditu adibidetzat. Uste dut bat gatozela, gai hau alderdi politikoen artean eztabaidatu behar dela, esatean gobernu programa jasotzen duen bezala. Ordubeteko bilkura egin zuten eta ondoren Eneko Anduezak bere ohiko tonuan PSek Lakuako gobernuan duen boterea hitz egin zuen, nolabait exekutiboari gehiengoa ematen diela eta autogobernuaren eta estatus berriaren eztabaidan duen pisua zarituz. Iñaki, giro ona sumatu genuen bien artean, onegia kaso, nolabaiteko eszenifikaziorik sumatu zenuen bi gobernu bazkien artean edo iraganeko talkak aztu dituzta benetan? Ez... Iruditzen zait, saiatzen direla irudikatzen alde batetik, desagertuta egon dira, 2 hilabetetik gora. Gobernu bat dago tartean, eta gobernu hori oso gonkorra da, emaitzengatik, baina krisian dauden bi alderdiek sustengatzen dute gobernu hori. Eta alderdi serioak eta tradiziokoak direnez, badakite honelako krisi bat kudeatzen, eta ziur asko beren jarduera publikoaren parte handi bat dago bideratuta krisi horiek ez erakustea. Baina gogoratu behar da EAJ nondik datorren, oraindik Aitor Esteban egonkortu gabe dago, eta krisi horretan Pradales egonda galga jarrita eta uste genuenok zerbait egitera etorri zela, orain arte ez dugu ezer ikusi, alegia uste genuen Urkulluren hamarkada beltzorren ondoren bera hautatzearen ideia bazala nolabaiteko aktibazio bat ematea ez bakarrik termino politikoetan edo estatusaren auzian, baizik eta baita ere termino estrategikoetan, indikadore oso kezkagarri batzu daukan herri batean. Eta hori ez da gertatu eta Pradales egonda erabat desagertuta. Eta orduan ikusi behar da, zefalia hori nola ematen den EAJaren barruan eta zer gertatzen den horrekin.
Orduan, gobernu egonkorra da, baina alderdia krisian jarraitzen du, eta ez dakit hori nola kudeatzen egongo diren. Egia da, talentu handiz ari direla ez irudikatzen, hori honela da. Eta PSeren kasuan, EAJ-ari oso gaizki etorri zaio PSOE-ren krisia, ze PSOE da krisi sakon batean dagoen alderdi bat. Berriro ere, paradogikoki eta egonkortasun hori gabe, nahiko ziurtatuta daukana gobernu egoera Madriden, alegia. Pedro Sánchez erabaki dezake aurrera egin edo ez, baina Pedro Sánchezen erabakia izango da momentu honetan aurrera egitea edo ez, eta zentzu horretan bere gobernua egonkorra da, baina alderdia krisian dago. Santos Cerdanen auzia edo ez da ezerrez, edo dena da. Legia, bi aukera daude edo. Santos Cerdan erabat errugabea da, eta hau estatu operazioa da, demagun, bere gauza txikiekin, odenagarakoekin, baina ez da korrupzio estruktural baten auzi bat alderdiari eragiten dion, eta zentzu horretan beste zerbait eta zari gara, edo bestela, PSOE ardaztuta dago korrupzioaren arabera, hori ezagutu dugu, erregimenaren parte bada, hori guztia bai, baina orain kasu honetan hori honela litzateke, eta horretan hori baldin balitz egia PSE ere egoera horretan legoke. PSN eta PSE egoera horretan leudek. Nire sentsazioa Iñaki baita, gaia atera duzulako galetu nahi dizut, Cerdan eta PSN erabat lotuta daudela hori badakigu, ikusi dugu zer nolako ondoriak izan dituen politikoki gobernuan, baita alderdian, Ramon Azorrezen dimisioa hortxe dukagu, baina nire sentsazioa da nolabait bere bura niko baztertu duela, edo hor iskin batean izkututa dagoela PSE, Cerdanen asunto guztionetan, baina pentsatzekoa da, demagun Santos Cerdanek gertuko harremanak baldin bazituen EH Bildu, eta EAJarekin bitartekari bezala zer etzuen edukiko PSerekin. Eta egitura, bera izan da egituraren ardura deuna, eta egituraren arduradun guztiak bera jarri ditu, baita PSEkoak ere, alegia. PSen dauden alderdiaren arduradunak Santos Cerdanen babesarekin izan dira bertako arduradun, eta dira orain bertako arduradun. Orduan, iruditzen zait, beraien akordio orain dela sekula baino beharrezkoagoa bientzat, baina aldi berean sekula baino arriskutsuagoa. Eta ni saiatzen naiz eguneroko horretatik aldentzen eta pentsatzen atzokoa izan zela beste estrategiaz pizka bat epeluzeagoko horret beste adierazpen bat. Eta da, krisi horiek estali egin behar dira, aurrera egitea erabaki dute, eta horretarako irudikatu egiten dutena da egonkortasun hori. Eta egia da egonkortasun horretarako Eneko Anduezaren izakera ez dela oso bideragarria, alegia. Ez da oso bideragarria egotea akordio batean non etengabe indar txikiena daukana egongo zaizun aitakeriaz hitz egiten. Eta nik uste dut horretan ere Pradalesek bere mugak ere jarriko zituela, eta iruditzen zait atzo ere horretaz zerbait, harreman berri horretaz zerbait ere ikusi genuela. Alegia, bata eta bestea daudelako besteari helduta, baina heltzeko ejerzizio horretan batzutan ematen du kariñoa dela, eta beste batzutan da pizkat indarrez umeek egiten dutenean bezala, ez min egiteko bai. Nire ustez hori irudikatu zen. Baitere, eguzki zuri galdetu nahi dizut, bi bazkide hauek partekatzen duten bide horretaz, topatuko dituzten harriez. Bidea berbera da, gauza asko partekatzen dituzte, baina ohiko harriak antzemango ditugu bidean, euskara kontuak, estatusa hortxe ditugu, ez dira asko, baina garrantzitsuak legebiltzarrera helduko da euskararekin proposamen bat antza denez atozen hilabetetan, baina ezakit eguzki, zuri galdetu nahi dizudana da, bi eztabaida zehatz horietan, euskararena eta estatusarena, soka zein aletara joango den. Argi dagoena da EAJ eta PSeren arteko elkarmenpekotasun politiko eta instituzionala dagoela. Gogoratu behar da, elkarrekin gobernatzen dutela, Eusko Jaurlaritzan, diputazioetan, udalerri handienetan, eta horrek izugarrizko eragina dauka, zeren batak bestearen beharra dauka bere botere instituzionala mantendu ahal izateko. Orduan, bi alderdiak daude egoera propio edo berezi batean. Alde batetik EAJ gogoratu behar da azken hauteskundeetan, ziklo elektoralean gainbehera elektoral importante bat ezagutu dela, portzenteietan eta bereziki botoetan, 100 eta 200.000 boto inguru galdu ditu, eta horrek izugarrizko inpaktua izan du EAJaren baitan.
Horri erantzun dio pertsona aldaketa bat aurrera eramanez, bai alderdiaren baitan eta bai lehendakaritzaren kasuan, baina lerro politikoari dagokionez ez da aldaketa nabarmenik ikusten eta politika publikoari dagokionez ez da evoluzio edo inflexio puntu importanterik ezagutzen, ez? Eta horren testuinguru horretan nola EAJak ebitatu nahi duen ezker abertzalea boterera iristea, PSeren beharra dauka. Eta gero PSeren kasuan Anduezak buruzagitza hartu zuenetik bere estrategia izan da alde batetik hanka bat barruan eta hanka bat kanpoan mantentzearena. Horregatik ez da Eusko Jaurlaritzan eta ez da gobernuan sartu. Eta orduan horren bitartez alde batetik botere instituzionala bermatzen du eta beste aldetik independentzia delako bat edo tono kritiko bat ere mantendu egiten du. Zer gertatzen da, ikusi dugu pasaden hilabeteetan, hainbat gaien inguruan, HTren inguruan, Euskararen inguruan, edo beste gai batzuen inguruan, ikamikak izan direla, polemikak izan dira, egia da Anduezaren estiloa ere oso prepotentea dela eta hitz egiten duela izugarrizko harrokeriarekin, nahiz eta bere pisu elektorala ez den importantea izan, eta horrek tentsioak sortu ditu gobernuko bi alderdien artean, ez? Eta gero gehitu behar zaio, Espainiako testuingurua. Eta kasu honetan, hori dagona da, alderdi sozialista estatu mailan oso egoera larrian dagoela, alde batetik minoria egoera batean dagoelako, ez duelako lortzen presupuestoen inguruan adostasunik lortzea, hainbat lege proiektu ere aurrera emateko zailtasun handia ditu, gogoratu dezagun, lehen aipatzen genuen Frantziaren kasuan, non gehiengoa osatzeko alderdi baten edo biren babesa lortu behar den. Sanchezek 8 alderdiren babesa behar du gehiengoa lortu alizateko. Eta argi dagona da, nahikoa da horietariko batek kale egitea, ekuazioa oso zaila bilakarazteko. Eta ikusten ari gara, azken hilabeteetan, nola Podemosek distantziak hartu dituen, bere burua oposizioan jokatu duen, oso baldintza ambiziotsuak mahai gainean jartzen dituen presupuestoak edo legeak babestu alizateko, eta gero daukagu alderdi katalandarrak eta bereziki Juntsek daukan jarrera oso exigentea, ez? Eta orduan, testuinguru horretan, oso egoera larria da. Horri gehitzen badigu korrupzio kasuera, argi dagona da horrek alderdi sozialista oso egoera larrian sartzen duela. Orduan, zure galderari erantzuteko, nik esan nuke gobernuak nahi badu bere batasuna mantendu, ebitatu behar dituela gai korapilotsuak. Eta hor bi daude, bata euskararen gaia, eta bestea da, esan duzun bezala, estatus berriarena. Eta hor, badirudi, estatus berriaren inguruan, badaudela aspaldiko hilabeteetan, eta esango nuke urteetan ere negoziaketak, eztabaidak, badirudi hurbiltze prozesu batzuk ere eman direla, baina iristen geralarik gai sensibleetara, eta bidez erabakitzeko eskubidearen inguruan, hor ez dago adostasunik. Eta momentu honetan, alderdi sozialistak dauka boto eskubide bat, boto eskubide hori ematen zaiolako. Eta nik ala eta guztiz ere gogoratu nahi dut, eta hori esaten dut, iparraldetik ikusita eta Nafarroatik ikusita ere gauza bera esan dezake. Bai Nafarroan eta bai Ipar Euskal Herrian abertzaletasuna minoritarioa da. Orduan, minoritarioa den heinean bi gauza egin behar ditu. Bata da abertzaleak batu, eta bi zabaldu sektore berrietara. Eta lehen entzun dugularik, EHDiko diputatua, horren adierazlea ere bazen. Aldiz, Euskal Autonomia Erkidegoan abertzaletasuna gehiengoa dauka, hegemonia dauka, eta horrek dakar, azken finean bi alderdi abertzaleen arteko lehia bat dago da, ez? Eta zailtasun bat, adostasun batzuetara iristeko. Baina gogoratu nahi dut, Eusko Legebiltzarrean bi alderdi abertzaleak gehiengo kalifikatua eta absolutua daukate. Alegia, botoen bi herenak dauzkate. Eta biak batuko balira gehiengo nahikoa izango lukete bai Euskararen lege berri bat onartzeko, bai estatus politiko berri bat ere adosteko. Orduan, iruditzen zait, ondo dagoela bilatzea alderdi sozialistaren babesa, baina batzutan ahaztu egiten zaigu abertzaleak gehiengoa direla, eta gehiengo hori baliatu behar dela. Azken finean, eta iparraldean hori da batzutan kosta egiten dena ulertzea, nola da posiblea Ferrari bat edukitzea eskuartean eta 600 bat bezala ibiltzea. Ipar Euskal Herria dauzka eskumen asko gutxiago, baina saiatzen da albezen etekin ateratzen dauzkan eskumen txiki horiek baliatuz. Hego Euskal Herrian eta konkretuki Euskal Autonomia Erkidegoan
badaude instituzionalizazio maila altua da, erabakitzeko ahalmena altua da, abertzaleak gehiengoa dute, eta gehiengo hori ez da aktibatzen, ez da baliatzen. Eta iruditzen zait, iritsiko gerala momentu batera, non bereziki ikusten ari gera, Euskararen inguruan, zer nolako oldarraldia dagoen, beharrezkoa den, ezinbestekoa izango den, abertzaleak batu daitezen. Eta ez dut pentsatu nahi ere, Espainiar estatuan PP gobernura iristen bada Voxen babesarekin. Horrek nahi eta nahi ez jarriko ditu abertzaleak situazio batean non batu beharko diren, bai ala bai. Ez da beste alternatibarik izango. Oso interesgarria, aipatzen duzun hori, eguzki, benetan. Eta bota duzun, mezutxoari helduta, esan duzu abertzaleen arteko eta beharrezko aberkoetzateken aliantza hori, prestutasun hori akordio handiak lortzeko, badirudi, EH Bilduko Peio Otxandiano gaur helburu horrekin joko duela Pradalesen gana. Hori bai, ikusteke dago beste atletikan, jasotzen duen erantzuna edo, denbora askorik ez dugu gai honetan sakontzeko Iñaki, baina zuri galetu nahi dizut. Badakigu aldaketa handiak egiteko baldin bada, EH Bilduk luzatuko duela esku hori, baina uda osoan zehar, junari gara ikusten, gai zehatz eta oso estrategiko batzuekin nola PNVek distantziak markatu nahi izan dituen. Bai, ados nago eguzkirekin. Gertatzen dena da, hemen joko zital bat dagoela gutxiengoen eta gehiengoen auzian, eta da gehiengoa denean ezin da erabili ez talako nahikoa demokratiko aniztasunari ez diolako erantzuten, eta gutxiengoa denean beraiek behitu eskubidea daukate, baina guri ez dizkigute onartzen gutxiengo izatearen errespetuzko kontuak, ez? Eta hori da daukagun egoera zitala edo dialektika horrek ez du funtzionatzen, lehenik eta behin EAJak ez daukalako borondaterik horretarako. Eta gainera nik uste dut ere batzutan gaizki irudikatzen dugula nola gertatuko diren gauzak, eta da, ez da izango ordezkapen bat, alegia, ez da EAJ desagertu eta EH Bildu posizio hegemonikoan jarriko dela. Nere ustez, errelebo kontua da. Ez da, askotan irudikatu izan dugu, historikoki gertatuko zela momentuan non bat itzali eta bestea piztu ingo den onelako eskema mekaniko batean, eta ez da honela izango da relebo bat. Eta EAJak ez du relebo hori eman nahi. EAJak ez du horretara jokatu nahi termino kooperatiboetan, nahi dut termino oztopatzailetan egin. Eta horrek behartzen du denbora guztian, bere helburu bakarra da denbora irabaztea. Eta hori Gipuzkoan ikusi dugu oso argi, gaur egun Gipuzkoa dago paralizatua. Ez daukagu gezurra dirudi, hemen dagoen gaitasunarekin dauden, baldintzekin dagoen, indarrarekin, nola egon gaitezken egoera honetan paralizatuta instituzionalki, gaur egun aldundia ez delako kapaza politika bakar bat ere aurrera egiteko. Eider Mendozaren balantzea martxa hontan izango da 15ko obrak ez amaitzea. Eta alata guztiz ere, irautearen eskema horretan, edo zer gauza egiteko prest daude, alegia ze, askotan jendeak pentsatzen du, EH Bilduk irabazi ingo balu, ze gertatuko litzateke, irabazi du. Ez dago aukera bat, Gipuzkoan atera duena, baino bentaja handiagorik ateratzeko, beste inongo lurraldetan, bakarrik Gipuzkoan ziur asko. Eta hala eta guztiz ere, sistemaren eskema izan da hori blokeatzea. Eta orduan, egoera horretan gaude. Egia da, kanpo faktorek hori aldatu dezaketela. Eta beti gaude begira, Madriden, baina nei pertsonalki ez zait eskema hori gustatzen. Da, bestela, bakarrik reakzionatuko dugu baldin eta abismoaren aurrean baldin gaude. Eta nik uste dut hori ez dela politika abertzale egoki bat. Horrela ezin da, gerta daiteke, eta resistitu beharko dugu, eta etorriko dira beste garai batzuk, eta dena alakoa. Baina behar baldin baditugu politika abertzale batzuk egin, nazio baten garapenaren eta biziropenaren eskema potentzial batean, pentsatu behar dugu nola egituratu nahi dugun hau, oraingo egoerantan. Daukagun herriarekin, eta dauzkagun bizilagunekin. Bestela, etengabe egongo gara dependitzen, erreakzio eskema horretara. Eta nik uste dut horretan ez du, uste dugunaren kontra, horretan ez dugu gure honena ematen. Horretan ematen dugu, eman dezakegun bakarra da, bizirauteko instinto hori aktibatu egiten zaigu eta aurrera egiten dugu. Baina horrekin ez dugu bermatzen behar ditugun politika nazionalak.
Ba, ikusiko dugu, ikasorte politiko honetan, orain arteko paradigman jarraitzen ote dugun, edo beharrezkoa litzateken aldaketa kualitatibori heltzen ote den, baina 9:26 minutu dugunean aurrera egin behar dugu eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Erregintzako hildo estrategikoen inguruan kolektiboki hausnartzeko sortu zuelako Telesforo Monzon. Laborategiak udako eskola irekiak egitasmoa. Aurtengo izango da lehen edizioa eta euskararen eraberritzea izango dute izpide gaur eta baita irailaren 12 honetan ere. Ikastaroak emango duenaren berri emateko telefonoren beste aldean daukagu, bertan gaur Bilbon izango den Inigo Urrutia zuzenbide irakaslea egunon. Kaixo, egunon. Esan bezala, aurtengo irailean Telesforo Monzon laborategitik antolatu dituzue lehen udako eskola irekiak. Okerrez banago, Inigo, orintxe bertan, Bizkaia aretoan bazaude, administrazio bat, bi hizkuntza berdintasuna eta aukera mintzaldian parte hartzeko. Zer emango du gaurko ikastaro horrek? Ba, bai, hemen nago praktikamente ontxe, azteko beira. Gaurkoak nolabait, emango duena izango da, Euskararen, ez dakit, azken urteetako odolustearen ondoren, ze perspektiba ze aurrera pausu zer egin daiteken aprobat horren gaineko hausnarketa sakon bat. Ez eta horretarako, ekarri ditugu, bai Kataluniatik, zein Galiziatik, gai hontan, benetan adituak diren, bilagun, eta hoiekin batera, egingo dugune izango da, kontrastatu, bertan, Telesforo Monzon zeran laborategiaren barruan dagoen txillardegi gogoetunetik sortutako gure hausnarketak eta partekatuko ditugu eta gero baita ere proposamen politikoak ere planteatuko dira. Hain zuzen Josu Astiriak planteatuko digu, karriko digu EH Bildu legebiltzarrean aurkeztu duen euskararen eraberritze aldera enplegu publikoan sartzeko, ze proposamen, eztabaidatuko den zeran, legebiltzarrean. Lehenik eta ben esango dugu, aipatu duzun bi aditu horiek, Kataluniatik eta Galizatik datozenak okerrez banago Eva Pons eta Alba Nogueira direla, ez da? Hori da, bai, benetan pertsona adituak, Alba administrazio zuzenbideko katedraduna da, momentu honetan Santiago de Compostelako Unibertsitatean dabil, eta, aspalditik dabil hizkuntza gaiarekin, eta gero Eva Pons, baita ere oso pertsona ezaguna da, hizkuntza zuzenbidearen mundu honetan, Eva Bartzelonako Unibertsitateko irakaslea da, eta momentu honetan Consell de Garanties Estatutarieseko kidea ere bada, ez? Alde hortatik, eskatu zaiena izan da zuzen, azaldu dezatela, ez? Katalunian zein Galizian, enplegu publikoan sartzeko biak ezagutzea nolabait baldintza moduraia, zelan funtzionatzen duen sistemak eta barrez nolabait, Euskal Autonomia Erkidegoan, jauziren bat egitekotan nik uste dut ereduak hortik aurkitu ditxazkegula, hau da, ez orain bezala, nolabait legeak esaten du, zenbait lanpostutan euskara jakitea nahitaezkoa izango dela, baino ez lanpostu guztietan, eta hain zuzen, gaur egun dauzkagun sententziak ikusita, ikusten da sistema bera, ez duela funtzionatzen, lege babesa edo lege oinarriak erabat ahulduta daudela, gure ustez erabat blokeatuta dago momentu honetan sistemak ez du funtzionatzen, beraz, hau da momentua, eta badago gaitasuna eta aukera politikoak ere nolabait jauzi kualitatibo bat egiteko. Eta alde hortatik, hori da, nolabait kontrastatu nahi duguna eurekin, azaldu diezagutela zelan funtzionatzen duen sistema horrek, hau da, bi hizkuntza ofizialak orokortzen, hoien ezagutza orokortzen duen sistema nola funtzionatzen duen, eta daukagun impresioa da, nolabait sistema hori askoz ere sendoagoa da geurea baino, eta desente arazo juridiko gutxiago dauzkatela gurekin konparatuz, ez? Beraz, jauzia egitekotan, iruditzen zait bide aproposa izan ditekela hortara egitea.
Aipatzen dizkiazun ari ezberdinei helduta, Inigo, lehenik eta ben, galetu nahiko nizuke, hizkuntza gutxitu bat den hori, arlo publikotik babestu edo lehen etxigabe, posible alden bi hizkuntza ofizialen arteko bizikidetza orekatu bat. Ba, egia esan, nik oso saia ikusten dut. Nik uste dut aurrera jauzi kualitatibo bat egin beharreko momentuan gaudela, ez bakarrik sententzia horiek edo oldarraldi judiziala ez gainean daukagulako. Hori arrazoi nahikoa da, baina baita ere Euskarak erronka handiak dituelako hemendik eta hurrengo urtei begira. Ez alde hortatik, claro, 80. hamarkadan diseinatu zen sistema, nolabait hizkuntza askatasuna bermatze aldera, horrela sortu zen, ez? Eskolan hizkuntza batean edo bestean ikasteko eskubidea, administrazio publikoan bakarrik postu batzuetarako euskera eskatzea, eta hori da, hain zuzen, Europan ezaguna den sistema bat, baino minoriak babesteko. Nik uste dut jauzi bat eman behar dela horretan, minoriaren ikuspegitik abiatuta Euskararen erabateko bizi berritzea ez dugula lortuko, eta jauzi kualitatibo baten alde egin nahi bada, horrek nolabait Euskarari nazio hizkuntza bezala, estatus berri bat ematea dakarrela, eta baita ere horrekin batera nolabait lehentasun bat ezarri, ez? Hau da, Euskararen erabilia normal edo naturala izan dadin, eta nolabait horri segurtasun juridikoa eman beharko litzaioke, ez? Alde hortatik, nik uste dut badauela bai ikuspegi zeratik, ikuspegi politikotik, edo Euskararen estatus nagusian aldaketa kualitatibo bat egin beharko litzateke, eta gero hizkuntza politikari begira ere minorientzako pentsatu edo diseinatutako sistema hori gainditu behar degula, eta nolabait Euskarari lehentasuna emate aldera, naturaltasunez eta normaltasunez erabiliko den hizkuntza bihurtu, ez? Eta hori juridikoki babestu, hori da apur bat Monzon laborategitik, egiten den, momentuetan egiten den hausnarketa, ez? Hausnarketa hori baita ere partekatu izan da kontseiluarekin, eta euskalgintzako eragileekin, ez? Eta, iruditzen zait badagoela, nolai koltsoi handi bat horren alde egiteko. Gainean bizitzen ari garen oldarraldi horri berriz ere referentzia eginez, ikus dezakegu nola ere askotan arlo politikotik aldarrikapen juridikoak egiten diren edo. Honekin esan nahi dut, azken aldian, azken 3-4 urteetan jada ikusten ari garela, nola sistematikoki ustezko lanbide publikorako eskubide bat gaientzen ari zaion, berez bermatuta egon beharko luken hizkuntza eskubideari. Bai, hori hala da, baina hori hemen planteatzen da. Hemen esan nahi dut, hemengo auzitegiak. Eta ez auzitegi guztiak, gainera, bakarrik administrazio auzigaietarako salako lehen sekzioak. Ez da, ibili naiz, sententzia guztiak batzen, eta konturatu naiz lehen sekzioak, nolabait sistematikoki atzera botatzen dituela hizkuntza eskakizunak, ez? Deialdi publikoetatik. Aldiz, bigarren sekzioak, ez. Ideia hori, gero, sententzia horiek ere, badauzkate, olako, una ultasun juridiko ikaragarriak, ez? Claro, demanda jartzaileak inoiz ez du frogatzen segaitik Euskara jakitea ezten beharrezkoa funtzio horiek betetzeko, eta berak errekurritu eta berak frogatu beharko luke zergaitik dan hori horrela, baina aldiz epaileek egiten ari diena, lehen sekzioko epaile horiek egiten ari diena da, administrazioari eskatzea frogatu dezala zergaitik den nahitaezkoa Euskara jakitea, beharrezkoa diren zerak, ez beharrezkoa diren lanpostu horietarako, eta gainera auzitegiak esaten ari duena da, udaltzainak, danak euskaldunak izan beharrean bat, nola bikoteka egiten duten, patruiak eta egiten dituzten, horietatik bat euskalduna izatearekin nahikoa izan daitekela, ez? Horrek ez dauka esanka ez buru. Auzitegia ez da inor
administrazioari esateko nola antolatu behar dituen bere zerbitzuak, ez? Eta gauza bera gertatu da, orain berriki, pasadan astean, argitaratu zuten azken sententzian, Gipuzkoako Foru Aldundiko zaintzailei buruzkoa, ez? Baita ere esaten du, antolatu dadila, residentziak eta antolatu daitezela, eta beti egon dadila nolabait euskaldunen bat, handik, ez? Eta beste guztiak ez diela ezertan euskaldunak izan da. Ezke, alako argumentuekin egia zen, jauzi kualitatibo benetako bat egin behar du. Bestela, ez dago zerarik, ez dugu izango bat ere erremediorik. Eta hortara gabiz, ez? Faltsua da, benetan, nolabait, parez pare jartzea hizkuntza eskubideak eta lan eskubideak. Eta zergaitik, funtzio publikora sarbidea, nolabait, konstituzioaren baita, arabera, izan behar du meritu, gaitasun eta berdintasun printzipioaren arabera, 23 artikula, baina 23 artikulak esaten duena da, ondoren, con los requisitos que establezcan las leyes. Dentro de los requisitos hay requisitos lingüísticos, hemen bi hizkuntza ofizial badira. Baina, pues ez da hori betetzen ari, ez? Eta gainera, ez da egit bada ere joera bat, sententzia guzti horietan, euskararik ez dakitenak, nolabait, minoria bat, edo minoria zapaldu bat izango baldirake modura, nolabait euren eskubideak errespetatu behar diela, ez? Nolabait hori esaten dute, behin eta berriz, eta hori ere nik ez dakit, hori juridikoki nik ez diot ikusten inolako oinarririk, ez? Hemen gutxiengo bat baldin badago da euskaldunen taldea, eta hizkuntza ez normalizatu bat baldin badago euskara da. Gaztelera erabili nahi duenak ez du inolako arazorik, inolako administrazioetan. Aldiz, euskaraz egin nahi duenak, zenbait arazo ikusiko, izango ditu, zenbait administrazioetan, nahikoa jente prestaturik ez daukalako, ez duelako aurkitu. Beraz, nolabait ematen du inbertsio bat gertatzen da. Iruditzen zait, azken finean, eta badagoela impulso politiko bat sententzia guzti horien atzean, ez? Eta impulso politiko hori benetan, pues latxa da ikusita zein den euskararen benetako egoera. Eta errealitateari begira, ez da sostengarria esatea nahikoa dela, funtzionario bat, zerbitzuko funtzionario bat euskalduna izatea, hizkuntza eskubidea bermatzeko. Horrek ez dauka hanka ez buru eta da hizkuntza politika auzitegien bitartez egitea. Hau da, eta hori ez dagoki ez auzitegia. Auzitegiak inbar dutena, ikusi, zuzenbideen araberakoa den edo ez, baino ez hizkuntza politika bat eta erremedioa jartzea eurek nahi duten, ondorio estatu nahi dutena oinarritzeko. Impultso politikori pentsatzen dut baitere, ostirala honetan, antolatuko duzuen beste mai inguruan, beste ikastaroan ere present izango duzuela, euskararentzako hizkuntza politika berri baten beharraz, deitu baituzue mai inguruari. Azkar batean, Inigo, zer aurreratu aldi gozu mai inguru horretaz? Bigarren mai inguru hori benetan interesgarria izango da. Ez gaurkoa egongo da enplegu publikoari nolabait hortan zentratuko gara, ostiralekoan aldiz nolabait begirada, nolabait argi luzea jarriko ditugu, eta bereziki, bai Euskal Autonomia Erkidegoan, zein Nafarroan, euskerak duen estatus juridikoaren gainean, hausnarketak egingo dira, eta baita ere, nolabait, estatus, nolabait politiko berri bati begira, euskarari ze tratamentu eman beharko litzaiokeen, ez? Gaur egungo sisteman euskara hizkuntza propioa da Euskal Autonomia Erkidegoan, baita Nafarroan ere, baino horri lotu zaizkion bete beharrak, eskubideak, eta ikusten ari gara nahiko mugatua direla, ez? Behar bada, eta hau da iruditzen zain momentua nolabait planteatzeko euskarak ezote lukeen beste estatus nazional, hizkuntza nazional bezala beste nolabait estatus bat izan beharko. Hori da, zuzen planteatuko dena, eta baita ere, planteatuko da, 80. hamarkadan, diseinatu ziren, bai Nafarroan, zein Euskal Autonomia Erkidegoan, diseinatu ziren hizkuntza politikarako lege nagusiak,
Euskararen legea eta Nafarroan baita Euskararen legea, Baskuentzaren legea, bai, bi horiek nolabait barneratu duten zerak, irizpideak eta abar, hemendik eta jauzi kualitatibo bat eman behar badia horiek baliagarria diren, edo beste oinarri batzuk, beste oinarri batzuen gainean eraiki behar ote diren. Hori izango da zuzen zera, ez? Ostiralean aztertuko duguna, eta baita ere, puntako ikerlariekin, ez? Iñaki Jurrebaso, Jon Sarazua, Olatz Altuna, soziolinguistikan gaur egun, Euskal Herrian puntakoak diren zerak ikerlariak etorriko zeizkigu, eta baita ere, ikuspegi juridikotik ere, ekarpenak eta egingo dira, eta, baita, bai, Euskal Autonomia Erkidegoari begira, zein Nafarroari begira, ez? Iruditzen zaila, oso interesgarria izango dela, eta, apur bat, ideia izango litzateke, hausnark eta eragitea, etorkizuneko hizkuntza politika eta euskararen estatuzaz, ez? Hori da, ostiralerako, prestatu duguna. Euskarak gaur egun, bizi duen erasoldiaren erdian, esango nuke Telesforo Monzon laborategitik antolatzen dituzuen, bi ikastaro edo mai inguru hauek beharrezkoak direla, horien atzetik ibiliko gara, Inigo Urrutia, zuzenbide irakaslea, mila esker naiz irratian egoteko tarte txartzagatik. Eskerrik asko zeuei. Ongizan. Bai, berdin, agur. Iñaki, eguzki, akaso leno ez diot galdera ongi planteatu Inigo Urrutiari, ze kontua da ideologia jakin bat daukaten epaileak ari direnean hizkuntza politika egitean, praktikan horrela delako, jauzi kualitatibo bat ematea beharrezkoa dela. Ez dakit iritzi eskatu nahi dizuet biei, azkar batean Urrutiak esandakoaren inguruan, nahi baduzu eguzki zurekin has gaitezke. Gogoratu behar da legeak zer dion. Espainiako konstituzioa zeinak dion hizkuntza gutxituak eta kasu honetan euskara hizkuntza koofiziala dela, baina espainolarekin ez da erabateko berdintasun printzipioa. Zergatik, zeren konstituzioa diona da Espainiar herritar orok espainola ezagutzeko eskubidea eta obligazioa dutela, eta aldiz euskararen kasuan da soilik eskubidea, baina ez obligazioa. Eta horrek esan nahi du, ez dela erabateko koofizialtasuna, edo gutxienez koofizialtasunak ez duela erabateko berdintasuna suposatzen. Eta gero dago Gernikako estatutua. Eta Gernikako estatutuak esaten duena da, koofizialtasuna aitortzeaz gain, herritarrek eskubide linguistikoak dituztela. Alegia administrazioarekin dauzkaten harremanetan, herritarrek eskubidea dutela, beraiek aukeratzen duten bi hizkuntzako ofizialetariko batean, administrazioarekin harremanetan jartzea, eta erantzuna hizkuntza horretan jasotzea. Eta hori da bermatzen ez dena gaur egun. Besteak beste, perfil linguistikoen estrategiaren ondorioz, horrek eragiten duelako, funtzio publikoan lan egiten duten hainbat pertsonak ez dutela euskara menperatzen. Euskal Autonomia Erkidegoko datuei erreparatuta, epaitegien 1% bakarrik euskaraz egiten da gaur egun. Alegia, Gernikako estatutua 1979an onartu zen. 45 urte pasa dira eta oraindik epailiketen 1% bakarrik euskaraz egiten da gaur egun Euskal Autonomia Erkidegoari dagokionez. Horan zer ikusten dugu azken urteetan, eta hor Inigok esan duenarekin erabat bat nator. Diskriminazio linguistikoaren inguruko diskurtsoa inbertitu egin da. Luzaroan, orok, euskal hiztunak izan ala ez, abertzaleak izan ala ez, onartzen zuten hizkuntza gutxitu bat zela, hori euskara zela, eta diskriminatuak zirenak zirela euskal hiztunak. Azken 10-15 urteetan egon da, diskriminazio linguistikoaren diskursoaren inbertsio bat, eta gaur egun badirudi espainiar hiztunak direla bazken bian diskriminazioa pairatzen dutenak. Hor badaude behatokiak, hizkuntza eskubideen behatokia, badago ere Eusko Jaurlaritzak daukan zerbitzu propioa, eskubide linguistikoen urraketak barnebiltzen dituenak, eta ikusten dena da, kexen 97% euskararen eta euskal hiztunen inguruko kexak direla. Alegia, hizkuntza bat diskriminatuta baldin badago, oso argi dago euskara dela. Zer gertatzen da, azken urteetan badago oldarraldi judizial bat. 30 sententzia baino gehiago daude, eta ez da bakarrik Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegia, Nafarroako auzitegia, da Tribunal Konstituzionala eta auzitegi gorena. Guztiek, azken finean, hartu dituzte hainbat ebazpen, hainbat erabaki, non azken finean
urratu egiten diren azkenean eskubide linguistikoak, bereziki opak ateratzen direlarik, alegia enplegu publikorako lan eskaintzak, eta hor baldintza gisa edo merito gisa, baina batez ere baldintza gisa jartzen baldin bada euskara menperatu behar dela ere, hori da, auzitegi horiek bertan bera utzi dutela, konsideratzen dutelako diskriminatorioa da. Orduan, ulertzeko zergatik oldarraldi hori ematen ari dan, alde batetik kontutan hartu behar da euskararen gaia ez da agola gehiago, garai batean zen bezala agenda politikoaren erdian. Esango nuke euskararen defentsaren inguruko diskurso hori ahuldu egin dela, moteltze delako bat egon da, eta horregatik gaur egun ikusten ari gara nola Pixkanaka alderdi abertzaleak eta euskalgintzako erakundeak ere berriz ere kontzientzia hartzen ari diren, berriz ere indartu behar dutela diskurso hori eta euskararen gaia agenda politikoaren erdian kokatu behar dutela. Eta gero dago sistema judizial espainolaren problematika. Gogoratu behar da transizio demokratikoa izan zela eta ez haustura demokratikoa. Eta horrek esan nahi du, frankismo garaian zeuden epaitegiak jarraitu dutela karguan kasu nientsuenetan, baita kargu gorenetan ere. Bigarren arazoa da, epaileak, batez ere auzitegi gorena eta auzitegi konstituzionalak nola izendatzen diren, eta hor dago politizazio maila oso altua. Hirugarren problema da, Espainiar judikaturan dagoen kultura korporatiboa, maila handi batean oso konservadorea dena eta frankismotik heredatua dena. Eta laugarrena da, epaileen hizkuntza gaitasuna oso gutxik euskara menperatzen dute, oso gutxi gai dira azken finean epaiketa bat euskara egin ahal izateko. Eta datu guztiek eta inkesta soziolinguistiko guztiek erakusten dutena da, euskara menperatzen ez baduzu, euskararen araberako jarrera eta euskara sustatzeko politiken araberako jarrera ere oso diferentea da. Orduan iruditzen zait, hor problematika oso handi batean aurkitzen gerala eta ezinbestean legea aldatu beharrekoa da. Gogoratu dezagun, euskaren eraberritze legea 1992koa dela eta 2025an gaude. Eta ez da bakarrik oldarraldi judizialari aurre egin behar zaiola berme juridiko gehiago eskainiz, baizik eta horrez gain ere beharrezkoa da ere azken 30 urteetan, edo 40 urteetan gertatu diren eraldaketa soziokultural demokratikoei, erantzun bat ere eman behar zaiola. Eta Iñaki zer gaineratu nahiko zenioke guztiek esan dakorri? Ni ados nago esan den guztiarekin, baina azken aldian gure eztabaidak oso lerratuta ikusten ditut alor honetara, eta ez nau bereziki interpelatzen. Iruditzen zait, balantze serioago bat egin behar dugula guk egin dugunari buruz. Alegia, elementu exogenoak oso evidenteak dira. Zeintzuk diran, baldintzatzen gaituzten faktore instituzional, politikoak, potereari lotutako horiek. Baina jakin beharko genuke ze portzentajetan euskalduntzen ari garen gu. Ze portzentajetan lortzen dugu euskerara hurbiltzen den pertsona hori euskalduntzea ze epeetan, ze baldintzetan, ze inbertsioekin, zenbat denbora, ze... Uste dut horrek ekartzen digula beste perspektiba bat. Uste dut argi dagola migrazio fase berri batean sartuko garela, eta migrazio hori nondik etorriko den, ze hizkuntza izango dituen, nola topatuko duen gure herria prestatu eta bar, ez da bakarrik kontu instituzional edo legal bat. Eta horretan oso atzean gaudela esango nuke, berriro ere ez dakigulako ondo, zenbat euskalduntzen dugu, zepetan, zinbertsioarekin, nola egin beharko genuke. Eta aldi berean ere, teknologia berriekin, ez naiz bat ere teknofilo zea horrena de horrek konponduko du, ez du konponduko, baina argi dago oso denbora gutxian, eman den saltoa hizkuntzen alorrean, inteligentzia artifiziala, teknologian, itzulpen teknologietan, eta bar, eta bar. Horrek baldintzatuko du, erabat, harremantzeko hizkuntzen artean egongo diren harremanak eta bar. Eta ez dakit horretarako prestatuta gaude. Eta denbora guztian ikusten dut oso erraz berreskuratzen ditugula, historikoki izan ditugun dogmak, berrikusten ditugula, baina berriro berresteko. Eta kendu gabe ezer egiten den diskurtso ni, egin behar den jauziari, dagoen oldarraldiari, hori guztiarekin erabat ados nago, baina nire kezkak beste batzuk dira. Eta nahiko nuke behintzat aipatu. Alegia, ez dut
Eta ez dut agendan egon behar dutenik, ez dut esaten lehentasuna direnik edo ez direnik, baina iruditzen zait badagola beste ikuspuntu bat, eta ez da exogenoa baizik, eta gu ondoari gara, kapaz izan gara ezagutzan aurrera egiteko gaitasunak atxikimendua atzo orkestu zen, ez? Ez natu ala hil liburua, Jurre Baso eta Goikoetxearen, eta vale, ados nago esaten duten guztiarekin. Korolarioa baldin bada esnatu ala hil, sentitzen dut baina ez. Esaten duten diagnostikoaz irakurri diedan guztiarekin ados nago. Orain, horri buelta emateko berriro joan behar baldin bagara fatalismora eta planteatzera berio reakzioaren kontu hori esnatuko gera eta ez gara konturatzen eta jendeak ez du lertzen, nire ustez galbidean goaz. Eta ez da izango orduan Espainiar epaile baten errua edo eneko anduezarena edo dena delakoarena. Jende hori nolakoa den argi daukagu. Nik ez dut usta inbeste aldaketa egon dinik azkenek urtetan. Igual nire esperientziaren Nafarrokoa delako, eta guan izan garelako marginatu batzuk. Guan izan gara eskoria bat. Tratatuak izan gara, bigarren edo hirugarren mailako herritar bezala. Beti, historikoki. Azken 50 urtetan. Duan, ez dugu orain deskubrituko hori. Deskubritu behar duguna da, ze puntutaraino beraiek aldatu dituzten beraien estrategiak, baina batez ere gureak ze puntutaraino diren efikazak, porque bestela, amaitzen dugu beraiei errua botatzen gure ezintasunen, eta horrekin ez nago ados. Orduan, erabat ados, etxalotu iten dut, iruditzen zaiten egin behar dela, baina beste begirada hori behar dela ere esango nuke. Geure burua interpelatzea ere beharrezkoa delako, naiz eta askotan agian etza egun gustatzen bertan ikusten duguna, baina 8 minutu besterik ez 10etara heltzeko, neko maskulino geratu zegu garko analisi maila, 3 gizon, teknikari ere gizona da, baina eskerrak zaloa batuko zegula urrengo gairako udalak, alardea, berendasunez egitea erronka delako oraindik ere Hondarribian, atzoni bertan egon nintzen eta nik neuk ikusi izan nuen. Aurten 2 desfiletan banatuta, baina ordu berean abiatzeko autua egina zuelako udalak, baina betikoek muzin egin diote Jaizkibel konpainia mistorekin batera desfilatzeari, alegia, konpainia baztertzaileek. Kazetari eta argazkilarientzat ere trabarik izan da, tartean naiz eta naiz irratikoentzako. Bai, egoi izan ere, arazoak suertatu dira beste urte batez Hondarribiako alardean, berdintasunez ospatu alizateko borroka luze honetan, konpainia baztertzaileek uko egin diote udalaren dekretua betetzeari, eta ez dira agertu goizean goiz Gernikako arbolan emandako hitzorduan, honela Jaizkibel konpainia mistoarekin batera desfilatzea saiestuz. Kantinerak eta kide bakar batzu baino ez dituzte bidali, teorian dekretua legez betetzera derrigortuta dauden konpainia guztiak. Gora ekarriko dugu aurtean Hondarribiako udalak alarderako prestatu duen dekretuak ez zuela inor konforme utzi. Betikoek auzitegira jo dute, zehazki Hondarribiko alardearen ondaria sustatzeko elkarteak Jaizkibelekin ordu berean desfilatzeko irizpidea ez dutelako onartzen, bere kautelazko eskaera ez dute onartu epailek, baina konpainia misto ere ez dago gustora. Normaltasunaren bidean urrats handiagoak espero dituztela ahotsaratzi buru duen udalaren alde. Igorren Paran alkateari gutuna eman diote Jaizkibeleko kideek ibilbidean zehar, aurten aurrera pausorik ez dela egon salatuz. Gutunaren edukiaren berri eman du ostera Nora Ferreira kapitainak zainduan inguruan egindako ekitaldian. Hori pixka bat jarri dugu, nahi dugula bere 4. urtean, udal karguan, pixka zerbait egitea mesedez. Eta ja, por fin, hau hartu eta aldaketa nabarmen bat egon behar dela. Aurten ez delago egon, ez da aurrera pausurik. Orduan, horrekin Jaizkibel bastante haserre dago, baina, eguna ondo pasa dugu, gure bazpena bete dugu, gure orduan igo gera, jaitsi gera, Jaizkibel barruan giro oso ona nabaritzen da. Ere, aurten eskatu dioguna ere, da esparekatzeko bi taldei, mesedez, gure eskubideen alde da gaudela, eta hori da importantena, eta bereien bide argi bat dutela da emakumeak ez parte hartzea alardean, eta hori ezinezkoa da.
Arlo instituzionaletik ohiko babes publikoak jaso ditu Jaizkibelek parekidetasunaren aldeko borrokan. Miren Elgarresta Emakundeko zuzendaria eta Inez Ibañez de Maestu jarduneko ararteko aurren ez urren. Hor herri mugimendutik eta baita ere belaunaldi berritik eta datorren ekarpena. Iruditzen zait belaunaldi berriei eman bartzaiela espazioa, hauen eta haien ekarpenari eta baita ere beraiek daukaten ikuspegia etorkizuna berdintzaleago baten alde. Eta horretan nik azpimarra jarri nahiko nuke, ahaztu gabe Jaizkibel konpainiak azkeneko urte hauetan egin duen izugarrizko alegina emakumeak eta alardean eta parte hartzeko. Gaur berriro Badirudiak teknikoren badaukagula azken kort horretan, jarduneko ararteko entzuten ari ginen, Jaizkibel konpainiari baita ere babes hori ematen, baina alkateari ere referentzia ugari izan ziren atzokoan, honek ohi bezala Alamedatik eman zituen adierazpenak Hondarribiko jaien egun handian. Onartu zuen Igorren Paran alkate eta Botxanitzeko kideak, konpainia baztertzaiek, ez zutela udalagindua guztiz bete badakizue, azkenean soiek kantinerak bidali zituzten Gernikako Arbola plazaren ingurura, baina neko deigarria izan da honako hau, nonbait, keinu bat ikusi zuelako ez bertaratzorretan Igorren Paranek. Ni daukadan informazioaren arabera erdizka edo esango nuke betetzeko saiakera edo egin dela, ez da guztiz bete, egia da, baina aurreko egunetako tentsio egoerak kontutan eukita, nik uste dut baita ere gaurkoa keinu bat izan dela, naiz eta denak ez elkartzeko saiakera hori egin dela, behintzat horrela jaso dut, ez naiz bertan egon, baina horrela jaso dut, eta urrats txikiak diren arren, herri bat gara eta herri bezala jaiak ospatzera deituta gaude, eta guztiok ditugu dekretuan jasotzen diren bete beharrak izan ere horrek baitio. 2 minutu besterik ez, horregatik bustitzeko eskatuko dizuet biei, Eguzki, Iñaki, ez dakit Igorren Paranek, hor nonbait konpainia baztertzaileen keinu bat ikusi du. Zuen iritziz, zer da hori? Keinu bat edo nola ikuste duzue? Nik keinu bat bada, baina berak positiboki hartzen du, kanpotik ikusita negatiboki iruditzen segit hartzen dela, legia ematen du provokazio bat, ez? Azkenean baztertzaileak defendatzen duena da emakumeak eta gizonak ezin dutela parte hartu egoera berdinean eta kantinerak bidaltzea berak nire ustez oso keinu itxusia erakusten du. Hortik aurrera iruditzen zait, baldin eta hitz egiten konponduka bada auzi hau, eta hori da Enparanek defenditzen duena, da ziur asko horretan arrazoia du, bete behar da. Bestela ez dago, baldintza batzuk daude, honek aurrera egiteko, eta zentzu horretan urte hau etxipengarria izan da, eta Jaizkibelen posizioa logikoa iruditzen zait, eta eskatzen zuten estrategia aldaketa bat, eta nik uste dut udaletxeak eta administrazioek behar dutela estrategia aldaketa bat, baldin eta bermatuko baldin bada, berdintasuna eta bereizkeriarik ez dela ongo. Eguzki, 50 segundu dituzu. Nik esango nuke erdibideko situazio batean aurkitu dela, aurrera pausoak eman dituzte, bereziki generazio berriek, udalak aurreko udalarekin alderatuta, saiatu da besteak beste dekretuaren bidez, gauzak arautzen, ikusi dugu alarde tradizionalen aldekoak ez dutela dekretu hori bete, eta ikusten da ere alderdi batzuen posizioa nahiko ambigua dela. Bereziki pentsatzen ari naiz, EAJaren kasuan eta Alderdi Sozialistaren kasuan, bai Hondarribian eta Irunen, non ikusten duten, azkenean nola gai hori oso minberatsua den herri horietan, nola zatiketa eta tentsio soziala sortzen duen, azkenean ez dute gehiagi posizionatu nahi eta ez dute gehiagi busti nahi, ez? Pentsatzen baitute, horrek ondorio elektoral ezkorrak ukan ditzazkela horientzako. Eskertze dizuet biei, hain labur erantzun izan, Iñaki Soto, Eguzki Urteaga, hurrengoan gehiago eta hobe. Besarka bat. Goizeko 10:00
Goizeko marrak puntuan entzuleo, kalbisteak berritzeko tenorea heldu zegoela informazioaren ariaren lehen edizioan. Iraia Kanpre, egunon. Egunon egoi eta egunon entzuleak, Israelgo armadak Gazako hiri osoa usteko agindua eman du, 1 milioi bat laguni Al-Mawasira joateko eskatu die eraso militarraren aurretik. Gaza hiri osoa usteko agindua eman du Israelgo armadak gaur goizean, ia 1 milioi bat laguni hiria usteko eta Al-Mawasira joateko eskatu die, hau da Gazako hegoaldeko eremu humanitariora. Agindua Abichai Adrai Israelgo bozeramaile militarrak eman du goizeko 8etan eta sare sozialen bidez zabaldu du mezu ofiziala. بيان عاجل إلى جميع سكان مدينة غزة والمقيمين فيها وفي كافة أحيائها. Adierazi du Gazako hiriko auzo guztiak hustu behar direla ekialdeko irizarretik mendebaldeko itsasertzeraino. Nazio Batuen arabera aginduak 1 milioi bat pertsona ingururi eragiten die eta horietako asko babeslekuetan daude jada. Adraek ziurtatu du Israelek Hamas desagerrarazteko erabaki hartu duela eta Gazako hirian indar militar handiz jardungo duela azken egunetan zerrendako beste eremuetan egin duen bezala. Ohartarazpen argia egin du bertan geratzea oso arriskutsua dela. Aldi berean goizeko lehen orduetan hainbat bonbardaketa izan dira hirian, babes zibilaren arabera 25 pertsona desagertuta daude eraikin baten hondakinen artean. Agindu hau Benjamin Netanyahuren ministroak Gazako biztanlei alde egiteko eginiko deialdearen ostean iritsi da. Azken egunotan 50 dorre inguru suntsitu dira Israelgo armadak Hamasen azpiegiturak zirela argudiatuta. Hala ere, Palestinako erresistentziak ukatu egin du hori. Gainera, Al-Mawasi deritzon eremua uste segurua denarren, Israelek askotan bombardatu duen tokia da eta dagoeneko jendez gainezka dago. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetara begira, Iraia nola ditugu goizeko ordu honetan? Lehen aipatu moduan 15ean istripu larria izan da, hildako bat eta 2 zauritu utziz Erriberin. Istripu larria gertatu da bart goizaldean AP15 autobidean, Erriberi parean eta 72 urteko gizon bat hilda. Ez beharra ordu batak eta 10 aldera izan da, goizean goiz, Iruña eta Tutera lotzen dituen autobideko 43. kilometroan 2 ibilgailuk elkar jo dutenean. Honez gain istripua izan da AP8an, Deban, Kantabriako onorantzan eta autopilaketak daude beraz kontuz puntu horretan. Eta eguraldi iragarpena Ikeri Barruzea Muruaren esku. Kaskarretik hasiko da eguna, baina orduek aurrera eginala eguraldiak hobera egingo du. Goizean hodei ugari izango da lurralde osoan, soilik, Araba eta Nafarroa hegoaldean izango dira ostarte batzuk. Eta hodei hauek eurizaparrada batzuk utziko dituzte Kantauriar isurialdean eta bereziki kostaldean, non bertan ez den baztertzen gainera puntualki mardur xamarrak izatea. Ego isurialdean aldiz, hodeiak ugariak izanagatik, ateri egongo da eta gainera pixkanaka ostarteak nagusitzen joango dira. Arratsaldean Kantauriar isurialdean ere atertzera egingo du, arratsaldeak dirako atertuko du, eta ostarteak irikiko dira egun amaieran zerua nahiko garbi geratuz. Ego isurialdean aldiz, arratsalde guztian zehar eguraldi eguzkitsua nagusituko da, naiz eta oraindik tarteka hodei batzuk ikusiko diren. Haizeak iparraldetik joko du egun guztian zehar, gainera bolada zakar batzuekin bereziki lurraldearen hegoaldean, gauean ahuldu egingo da eta hegotik finkatuko da. Temperatura minimoek bera egingo dute eta goiza txoko batzuetan freskoa izango da. 8 eta 16 gradu bitartean errendituko dira minimoak. Maximoak aldiz antzeko jarraituko dute, Kantauriar isurialdean 18 eta 20 gradu bitartean errendituko dira, eta Ego isurian 20 eta 26 gradu bitartean. Temperatura freskoenak Kantauriar isurialdearen barnealdean eta bereziki altu xamarro duen lekuetan emango dira, altuenak aldiz Erriberan. Ba, hemendik aurrera, orduro, albisten kontakizuna, Iraia Kanpraren esku, mila esker. Gero arte. Eta eguerdiko 12 bitarte entretenimendua, Tolosan ditugunen esku, Inigo Asensio, egunon. Egunon, Goiuri zeizaren Goiuri ere badago baita. Kaixo, Goiuri zer moduz? Aspaldiko. Aspaldiko, esango nuke. Bai. Zer moduz abiltzate nola datorreguna? Ba ondo datorre eguna, guia pixkate ritmoa ondo hartuta gabiltza, eta gaur hainbat gairekin izango gara zuekin, oraindik denboraldiaren hasiera honetan kolaboratzaile berriak aurkezten gabiltza, eta gaur Iker Iriarte izango da gurean, entzulen artean ziurrenik gai jartzaile, pelota giroan ere aski ezaguna, baina gurean hainbat gaien inguruan ariko da, eta batez ere gai sozial, kirolaren arrotik ere nahi izango ditu, historikoak, nahiko askatasun utzi digu. Gaur alardearen inguruan ariko gara, baina zein beste alarde baztertzaile eta parekidearen ikuspuntu hortatik, baizik eta alardea bere baitan ere, nondi datorren zeren inguruan ari garen eta askotan ospatzen ditugun jaiak, alardetik aratago ere, euren jatorri historikoa nolabait ahaztuta izaten dugulako eta oso interesgarri Inigo, baina badakizu ere haterrak erakarriko dituzuela nahi beste.
Zalantzarik gabe. Gaur indartxo etorri zarete, ondo. Bai, hausnarketa txiki bat ere egingo dugu, bingen Zupiria, Imanol Pradales edo eta Juan Maria Aburtoke protesten inguruan egin dituzten iruzkinekin, eta Palestinaren inguruan Espainiako bueltak bizi duen egoera horrekin, beraz, hor hater gehiago biltzeko moduan ere izango gara kaso, baina tira, gai leunagoak ere izango ditugu. Harrika kolektiboko lagunekin hitz egingo dugu, bueno, udan ospatu zuten Harrikada festivala, hemen ere bada, bere karga politikoa, baina tira, ikasturte berrirako dituzten asmoen inguruan eta bar, hariko gara Laura Legidorekin, eta puripurian tartea osatuko dugu, atzo etzigun denborarik eman, eta baditu hainbat telesail eta pelikula, gure entzulei gomendatzeko eta eurekin elkar banatzeko, beraz, 2 ordu bete-beteak aurretik. Ez utziko jazu esaten agur esan baino lehen, kaso gorroto dosi handiak jasoko dituzuela gai korapilatxo horiekin, baina zior nagoela errateren bidez maitasuna dela, zabalduko duzuena. Ez pairi gabe, gora egoi belategi. Bueno, animo. Zaindu asko. Eta guraletik entzuleo kauxe dela dena, goizeko 10:06 minutu, onaino gaurko informazioaren ariaren lehen edizioa. Naiz irratia.